Si te pones así... Vaya Walker. Loco, ¿eh? Mikroa muteatu da zu. Ez zuen jago. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeko 4 dira, bagoaz bigarren kafearen laborategira. Minutua eta emaitza, Inigo Asensio. Arratsaldeon lankideok, partida hasiera ez da egin oraindik, utxeko markagailuan baino adi azken ordukoari. Aldaketa da bigarren kafearen lantaldean, beroketa ariketetan min hartu du Amaia Resende egiluzek eta astebetez izango da estudioetatik urrunaren ordez lesioa gaindituta, bueltan dator taldeko aurrelaria, goleatzailea Goiuri Ezeiza Arandia. Dein, azazu pitxitxi, jolasteko prest etorri naiz, baina ni dagoeneko 11koan nengoen, bat faltako zaiguala ere, ezta? Arrazoi duzu, barkatu lankideok, ahaztu zaite esatea, beste estreinekoa dugula gaurko partida Nidoia da Bilauzkudunek jokatuko du ezkerregaletik, atzo prentsa horrekoan kontatu zigun partidaz partida joan behar dela. Bai, arero txikirik ez dago eta partidaz partida joan barko dugu. Badena prest orduan, Inigo, kirol kazetari tonoa itzal dezakezu dagoeneko. Ados, baina futbola, saskibaloia, zein da gaurko partida? Monopolia. Gaurko egunez, hasi ziren Monopoli maijolasa saltzen 1995ean. Igiezinen salmenta erosketetan oinarritutako maijoko bada, munduan salduenetarikoa. Izenak iradokitzen duen bezala, jokoaren helburua monopolio bat eratzea da. 1903an Elizabeth Magic sortutako The Landlord's Game jokoan du jatorria. 1934an Charles Darrowek Monopoly izena jarri zion, Parker Brothers enpresari aurkeztu zion eta dirutza jaso zuen. Famatu egin zen, telebistan saio bat aurkeztea eskaini zioten, Atlantic Cityk kale bati bere izena jarri zion, eta Magic $500 besterik ez zituen jaso. Buah, azea raroa, gizonak emakumeen lana lapurtzen. Sermones sobre mi gran potencial. Yo estaba ya abrazada a la taza del váter. Yo era incapaz de soltarla y ellos de mirarme. Magic sortu zuenetik edizio asko izan ditu jokoak, The Simpsons telesailarena, Star Wars sagarena, Disneyko pertsonaiena edo enpresena, azkeneko honetan, jokalariek marka handien jabe egin behar dute, Coca-Cola, Paramount, Samsung, McDonald's eta abar. Munduko Monopoly edizioa jokoa ere badago. Bertan, kreditu txartelekin munduko hiri nagusiak eros daitezke. Hala nola Barcelona, Montreal, Londres, Tokio, Jerusalem, Paris, Sydney edo Roma. Arrivederci Roma. Goodbye, au revoir. Eta 2005ean Monopoly Bilbo aurkeztu zuten. Bertan hiri honetako kale eta geltokien izenak agertzeaz gain, bertako dendak agertzen dira. La Salve Garagardoak, Iruña Kafea, La Ribera Azoka, Arrese Gozotigia edo Artea Higiezinen agentzia. Guztira 53 enpresa agertzen omen dira. Handik urte batzuetara Monopoly Euskal edizioa argitaratu zuten, baina akats batzuk ditu. Zergatik, gauza asko ahaztu dituzte? Bai, tira, Tolosa ez da agertzen. Baina horretaz gain, ordena ez dago ondo. Monopolian lehenengo laukian gauza merkenak daude eta azkenekoetan garestienak. Euskadi edizioneko lehenengo laukietan Santa Maria Katedrala eta Izaren Horrazia daude. Eta merkeak ez dut uste direnik. Bosgarren zubitik barrena, barneratzen banau gaur garenak naizenak zarena. Bost begi pare
Monopoliaren beste ezaugarri nabarmenetako bat fitxak dira. Gaur egun erabiltzen diren jokoaren piezak urrengoak dira. Tren bat, katu bat, terrier txakur eskoziar bat, zapata bat, kainoi bat, auto bat... Bigarren kafean ez dugu monopolorik sortuko. Salerosketa hauekin ez kaudelako oso ados, baina egingo bagenu, zein izango lirateke gure piezak? Oso galdera erraza da hori. Hozkailu arroxa, gitarra urdina, mikrofonoak, kafe katilu bat, eta postalak. Gure entzulen postalak, hori da hemen daukagun gauzarik, baliotsuena, badakizu gainera gaur lagun bati gutun bat idazteko nazioarteko eguna dela. Postal baduzu etxeko buzoian, antxe kontatzen dut bidai berria, urrunerako behar askotan aurkitzeko, hemen barrenean egia, zarautzen itxasoa. Topatzen saiatu naiz, baina ez dakit egun honen jatorria zein den. Hala ere, izugarri polita iruditu zait eta entzulei konbite egin nahi diet gutun bat idatz dezaten. Gutunak idazteko ohitura galdu dugu. Askok ziurrenik gaunetan idatziko zenituzten azkeneko postalak, olentzero edo erregemagoentzat. Gabonak aipatu dituzunez, gaurko egunez jaio zen Charles Dickens idazlea, haren lanen artean ezagunenak dira David Copperfield, Oliver Twist eta Eguberri kanta. Xabier Mendiguren, Iñaki Mendiguren eta Nerea Mujikak euskaratu zuten azkeneko hau. Ziur Scrooge jaunaren jolas gustokoena Monopolia zela. Eta gaurko egunez 1940an, Walt Disneyren Pinotxo filma estreinatu zuten. Nik Pinotxo ez, baina beste film batzuk aipatuko ditut. Nik Pinotxo ez da ere, baina Disney aipatuko dut. Zehazki Disneyland Paris, 30 urte gitara doa, baina hasieran porrotutxa izan zen. Eta Idoia Sánchez Garziak lubrikanteak aipatuko dizkigu. Mota asko daude, beraz, badakizue ez erabili gurina, ura edota olioa. Nik beroketariketak egin ditut, has gaitezen. Baina gogoratu, partidaz partida, poliki. Otsaiak 7 ditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin ezkerregaletik jokatzen aditua, ezkerrarekin hobeto moldatzen baita bera eta gaur horrela pixkate ezustean eta harrapatu dugun jokalaria. Idoia Davila Uzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskuinegaletik erdiruntz gaur punta-punta jokatuko du, bera dugu goleatzailea, gure pitxitxia. Goiuri ezeiz arandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 312 ditu arratsaldeak, 4:08 minutu, otsaiak 7, eta gaur 3 hemen zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Zenbat galdera dauzkagun dagoeneko, ezkerra zara, pondidoia, txin pixkate, arkakuxo orain txerantzungo ditugu denek. Ezertan hasi aurretik, hemen mezupia dauzkagu, arkakuxok esan digu Goiuri, Pitxitxi, Idoia Queen,
Kukoro. Idoiak ulertuko du. Zerrak kukoro idoia? Kontatu daiteke? Bai, joku bat da, ez Twitchen bitartez jolasten dena, atzo haitu zen Arkakuso, bere kanalean. Arkakusok ere esan digu monopoliaren gai honen inguruan, Diario de Noticias de Navarrak, Nafarroako triviala monopolia, eta horrelakoak atera zituen duela 12-13 bat urte. Haze memorian eska. Baina Nafarroa garaia bakarrik hartzen du kontuan. Ja, eta... Ba, ze pena. Beno, bani jutxerto atzo jarri zidatela eta nagoela. COVID-a txertoa, zure COVID pasaporteak ze jartzen du? Bostetik horrelako zerbait Arkakuso. Bostati bost bat. A ber, aurrek urtean bezala berriz tongoa egiteko prestatzen ari zarete edo zeintzuk dira oinarriak Arkakusok, wow, egia da. Postalen lehiaketa berri antolatu beharko dugu. Bai. Bueno, antolatu behar dugu, gero esaten digute tongo egiten dugula, eta guk ez genuen tongo egin. Pikatxuak diren egia da. Bai. Gorkak esan digu Inigo, irratitik ez zuten eskerrik asko Gorka. Bai, Arkakusok ere idatzi ditzuk ere bai, eskerrik asko ze deskuido bat izan dugu eta entzuten da dagoeneko bai. Ezkerra zara, Idoia Pont. Bai, baina jakineko nuke hainbeste notatzen den hemen. Nik esan dut, Inigok esan dugu. Vale. ezkerregaletik jokatuko zenuela, eta gero vale, orkesterakoan... Uste non kontuatu zala nola baita, Bueno. ez dakit. Bueno, Ez dakit agian zer. konturatu da, agian ikusi Bai. zaitu zerbait egiten. Ja, ez dakit egin ikusten nun horregatik, baina akaso zerbait ikusi dizu, bai. Goiuri berriz ze ona. Bai, itzuli naiz. Nire gorko maite duta da horrengo larumatean Sagarotegia Twitter influencerrak zegogok jende berria ezagutzeko. Osea, zer? Antolatu dezu Twitter influencerrek sagarotegi plana? Eta gu ez gea Twitter influencerrak? Ze guri ez gaitu gonbidatu inork, ezta? Inigo. Niri bintzatez. Pentsatzen nun esan Ni bertzen bintzatez. nuela, bazoa zela. Bazkari hartu. Arkakuso, jartzen duena, hau da, lo más de lo más naizela. Hori zure pasaporteko bidak, Arkakuso, bai, normal. Ezke bat ongo itzela, ja. Eta Arkakusok ere, badio, ni ere ezkerra naiz. Idoia Pont, always in my team. Inigiren aurkezpenagatik izan da. Hala, gero arte. Aio. Ba, hau guztia kontatuta maite duten tartean murgildu behar dugu. Idoia Dabil Oskudun, zein da zure maite duta, edo maite duteza, edo maiteko nukea, edo denakoa? Nire maite duta da, atzo neola etxen kontuatu nintzen, ja zazpirik arte edo atxalden argia daola. Oh, egia da. Zer dutan hori? Zazpik arte kasi ja argia da. Egia da. Eta Bai. ni bezala madrugatzea asko etzaitela gustatzen ba. Ba, atxalden mendia juteko aukera eta ba, aste gala aukitzen ja berriz. Bai, nire desiatzea naiz ez, seitan irratia bukatu gauzat eta beste egin eta beti luzatzen zaigu pixka bat eta Bai. ja ez du, aspaldi ez du zertarako ematen da. Berriz ere emango du aukera. Datorren larun batean txiots dago, ba begira Jose Mielek Twitterren kaka harra sartu duna, Eta orain bai, banoa. Gorkak dio, nik ikusi nun ilontzea grosen, sauesen, ederra. Wow. Zure maite dut azin dago, Juri? Ba, bueno, ni nola egon naizen etxean sartuta, txintxo, COVID-a eduki dudalako, ba, ordu asko manditut etxean, eta ezagitze eguntzen, baina bueno, egun hauetako batean oso ba, eguzkiak gogor jotzen zuen, eta jarren dituen hor lehortzen, nire lehioan, ba, maindire batzuk. Eta, maindireak zeuden, ba, ladoratik atea berri, eta ikusten aitu nintzen nola maindiren ezetasuna lurruntzen zan eguzkik emate zielako. Wow. Eta ikusi itezan, eta hola, kea ateatze zan maindiretatik, eta hor honitzen hipnotizatuta maindiren lurru nahi bida. Ba, nere maite dut ez da. Atzo arratsalde gau bez
nahiko gabe zortziak pasatxo edo Donostiara joan nintzen, handik zerbait afaltzeko intentzioarekin, eta konturatu nintzen oso jende gutxi zebilela, paseo berriko buelta egin eta portuti barren, eta oso jende gutxi, jatetxe asko itxita, beste jatetxe batzuk irikita baino oso jende gutxi zebilela afaltzen, igandea da, baina hiriburua da, hiriburutxo bat, ez da ikaragarrezko hiria Donostia, baino. Eta pixkate oinez jarraitu nula konturatu nintzen, globoko bizikletak janaria etxera banatzen duten horiek batetik bestera gelditu gabe zebiltzala. Bat McDonald'sean sartu zen bizikleta eta guzti, handik hartu zituen beharrekoak, eta beste hiruzpalau, eta jarraitu non, eta hiriaren bizitza, hiriaren aktibidadea, hiriaren presentzia, iaia pixka bat esageratuta globoko banatzaile prekario eta lan eskubide urraketan bizi diren horieko suposatzen zutela. Eta kiston pena mantzidan, esan, jo, irian ez dago inor, egotegotan ordoetan dagoenak ere kalean egin beharko dulo. Donostiako alkateak jarraitzen du, bere arropozkeri sistemiko horretan titularrak ematen, azkenekoa izan da, Donostian jendeak kalean balin bada, beste lekutan ere egongo dela, astigarra ganez aldauden, eta bitartean la sirena kitxita jarraitzen du, eta jende horrek egunen batean, kontatu beharko dugu bizitza galdu duela, hotzez kalean, eta ostras, topatu nuen hiriaren horrelako radiografia nahiko gordin, nahiko gogor eta nahiko traketxa, eta hori da nire maite dut eza. Zeguk ere sortzen dugu hori, kalera atera beharrean, edo jatetxetara joan beharrean, edo globo bidez eskatzen dugunean erosotasunaren menpe ederki gabiltza, baina ez dakit horrek ze sortzen duen gure bizitzetan eta gure hirien estetikan bertan ere. Let me touch your cheek. I will always love you. Having your face hit, having your lips split by the one who loves you. Real love, real love, real love makes you lungs black. Real love is a heart attack. Eta Big Thief and Real Love kantu honekin gozatzen jarraitu horretik, azkeneko maite duta, arkakusok idatzi digun, zijoala eta ez doa inoiz, Nik maite dut olatz urkia berri emailea eta egiten duen lan guzti, eta nola ez Twitterren zabaldu den bere zuzenekoaren korte hori ere. Make it been here. Eta ulertu ez duenarentzat, Olatzurkia ITB-ko berri emailea da, okerrezpa naiz Txinan, behintzatu oraintxe Txinan dago, naiz eta lehenago Errusian ere ibili zen, eta ez dakit... Zelanda berrian. Hori da, bai. Uste dut oraintxe Asia inguruan, baina bere kokalekoa Txinan duela bertan, ez? Eta lehengoan Olimpiar Jokoen inguruko informazio ematen ari zen, zuzeneko batean, eta okerrezpa naiz Saragandarak eman zion paso, eta momentu hartan zuzenekoarekin hasi eta erderaz ari zen eta medaia hitza etzetorkion eta joterre, domina eta buelta asko eman ditu Twitterren honek eta uste dut behintzat euskeraz pentsatu eta 5 o 6 hizkuntza hitz egiten dituen pertsona batek momentu batean zuzenekoan hitz batez topatzea denok ulertzen dugula, denok egiten dugula bate Twitterrek erakutsi den empatia eta goxotasun horrekin. Eta gainera berak ari bat egin du. Azaltzeko nolako izan zen bere eguna, eta kontatzeko momentu hau izan zela 17 orduko lanaren osteko momentua izan zela, eta kontatzen du nola ibili zena atzera eta aurrera, eta aurikularrak, eta VPN-a, ze klaro Txina konektatzeko internetera, eta arazo asko, eta eduki dituen arazo guztiak, eta bida, gertatu zaion txarren hori balin bada, bida, eitzerdi. Bai, eta bide batez normalizatu ere egin behar dugula akatsa, kazetari garenok behintzat hori ere ulertu behar dugula, eta zuzenekoetan, eta batez ere telebista zuzenekoen inguruan ikaragarrizko presioak izan direla beti, badagoela hor lehiakortasuna handia, badagoela beldur eszeniko handia, tarteka ikusten ditugu zuzeneko batetik ies egiten duten kazetariak, akats batean kateatuta ezin aurrera egin, eta Montre zuzenekoak dira, eta akatsak ere zuzenekoaren zati dira noski. Watching a young thing
grow up so fast. Looking up to her, watching her do her makeup and hair. Arratsaleko 4:20 izango dira segituan, segundu gutxi barru, eta hementxe jarraitzen dugu Naiz Irratiaren sintonian zuzenean zuekin, Idoia Davila Ozkudunekin hainbat pelikula, telesail, eta gaur bonus track ere badakargu zuentzako. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea. Bueno, Idoia, zuk esango diguzu. Nondik abiatuko garen, telesaitatik, pelikuletatik? Telesaitatik esiko gara. Vale, hemen badaukagu, dagoeneko bat, eta Idoia Davila Ozkudun style. Dauka watermark, ez? Marka de agua hortxe jarrita. Zombie, telesail korearra. All of us are dead. Ui ba. Bai, hoi da. Bai, hoi da, esatu. Ume batek zerbait liatu dunean, gaiztakeri bat egin duenean, eta bai, hoi da. Ui ba, zombiak puri-purien daude, Ze Twitterren jende askoria konparatzen COVID-a eman duen, bueno, positibo eman duten pertsonak eta zombiak, eta positibo ematea zombi bilakatzea balitz, ba egora horretan ze puntutan egongo ginatekeen, ez? Ze positibo diren jende askok ez du esaten, edo, bueno, bai, ozka egiten diogu batzak besteari, eta zombien gaia da bil, puri-purien. Telesai hau, esan berret, nera nahiak deskubritu zitela. Ara, oso ondo. Hori, Netflixen estrenatu da, duela urtarriak 28, bi aste, duela 2 aste. Eta bueno, eta gero, Squid Game eta gero, beste telesail korear bat arrakastatxu bat dugu, ez da igual Squid Game bezain arrakastatxua, baina bueno, jende asko ari da ikusten. Eta bueno, ez da lehenengo zombi telesail korearra daukaguna, 2019 Kingdom estrenatu zuen Netflixek, eta bueno, hemen historioak 16. mendeko fikziozko Korea baten kokatzen gaitu. Baina, bueno, orain honetan da gaur egun, eta instituto batean gertatzen da. Ui, orduan badaude horrela amodio historiak eta hola? Bueno, nik lehenengo kapitula ikusi dut, eta bai, uztartzen du pixkat drama adolescentea, eta, bueno, suntxipen apokaliptikoi, nazten ditu, eta badaude, nire crashari eskatu nahi dio, nekin kriston kaosa, osea, badaukatela demora pertsonaiek pixkat hausnartzeko eta doluantzako denbora badaola, nire laguna zombi bihurtu da, eta... Bale, ez da bi egun dauzkagu mundua suntxito horretik, eta... Bueno, kontzeptu hori interesgarriagoa da, ez? Ze zombik nik ez ditut asko ikusi, esan zombi inguruko telesail edo pelikulak, baina ikusi ditudanak izan dira horrela, urgentzia maila batekin eta goazen korrika, eta hau desberdina balin bada, begira, interesgarria. Bai, eta gero badau trama bat, aurrun dago neska batekin, bere arazoik, ez dela oso arazo grabea kontekstu horretan, baina bueno, bere entzako, eta gero badao baita acoso sexual trama bat ere. Baina, bueno, azkenen bai batzuk kritikatu dute, gai horiek lantzen diela, baina pixka eta zalen gehatzen diela, eta azkenen ez dula oso hausnarketa sakona egiten horien gainen. Denboraldi bakarra dauka? Momentuz, bai. Momentuz, bai. Ordu beteko 12 atal dira, eta, bueno, Netflix da, beraz, denak ikusi daitezke. Izenburua spoiler bat da? TikTok. Ez da egit, Osea, izenburua aipatu dugu, aipatu ezakego berriro. All of us are dead. Osea, hilda gaude. Agian spoiler. Edo igual da spoiler
Zesatezu, el sexto sentido ez dela edo? Bai, hori da. vale. Zentzu hortan, bai. Spoiler pretentzioa du, baina gero telesaiak beste zerbait erakusten du. Ez? Claro, edo igual... Alegia pentsarazten edo izutenak igual- hilda daudela eta gero aldrebes gertatzen da. Edo igual gizarte bezala hilda gaude. Eta... Bai, azkenen zombi drama hauek beti izate, pixkate kritika soziala eta politikoa eta bueno, kasu honetan uztartzen pixkat nera bentzako telesail trama horiekin. Bueno, Squid Gameek sekulako arrakasta izan zuen, eta uste balio izan duela jendeak ikusentzunezko korearrekiko beste zaletasuna garatzeko eta horrela, beraz. Hau ere arrakastatxoa izango da. Bai, akaso telesaiak planteatzen zuen kritika soziopolitikoa ulertzeko, ez, beti? Etzan oso ondo ulertu ez. Baina tira. Galdetu digu Gorkak galdera bat idoia, noiz die Goya sariak badezpadanik bilatu dut, otsailaren 12an. Bai, esanenekin. Horregatik pentsatu dut. Eta egia esan, ez dugu asko hitz egin gai honen inguruan, baina asteazkenean helduko diogu saioaren lehenengo tarte hortan Goya sarien izendapenei helduko diegu, eta aipatuko dizkizuegu hainbat kontutxo, zuek ere zuen kinilatxoak eta osatzeko. Kate Blanchettek jasoko du ohorezko Goya saria. Nei Kate Blanchett asko gustatzen zait. Listo, esan behar nuen barkatu. Geratu nahiz ez dakit, bueno, zorionak edo. Bai. Bai, otsailaren 12an izango dira Goya sariak, eta esan dako, asteazkenean helduko diogu tartetxo batean, eta ondoren noski zera egin barko dugu, gure inkestatxoa, gure porra. Porra. Bai. Ez dugu ingo. Ez que lehengurten ez genuen bate asmatu. Haizu, barkatu, lehengurten nik irabazi nulako, oain ez genuen bate asmatu, ezta? Ez, Oskarretako irabazi zenuen. Seguro. Bai. Bai, eta Oskarren izendapenak laizter ateako dira baita. Bueno, baina igual asteantziari doia beste tartetxo bat ardezak ez gurekin, eta goien inguruko porra hori egiten dugu, ez? Bai. Bueno, ikusiko dugu, Gorka, ez dugu hemen konpromisorik hartuko, baina bien bitartean, badauzkagu proposatzeko telesaien artean, beste bat, eta, bueno, hau otsailaren 4an estrenatu zen, duela bizpairu egun, Suspicion, edo ez da, nola esan, Suspicion, Apple TV-n dagoena. Oh my god! Ikusi duzu? Lehenengo atala. Momentuz 2 atal daude ez da, Suspicionenak Apple TV-n. Bai. Eta gero ostiralero bat aterako dute, eta guztira 8 izango dira. But for the sake of the camera, are you sure you don't want legal representation? I don't need it. I can tell you that you've been arrested on suspicion of conspiracy to abduct Leo Newman. No comment. Nope. There's obviously been some sort of misunderstanding. We can't be certain whether this is terrorist-related, politically motivated, or simple extortion. Young guy, Leo Newman. Ikusi nun Kunal Niamarren elkarrizketa bat, The Big Bang Theoryn Rushen papera egiten zuen aktoreana, eta, bueno, YouTubeen agertu zitzaiten elkarrizketa beste estatu batuar saio batean, eta ez dakitzagatik, ikusten hasi nintzen, bueno, badakitzagatik etxen olako konfinatuta, beste zeini gabe. Eta, bueno, gauza asko aipatu zituen elkarrizketa hortan, eta baten aipatu zuen, eta, bueno, eta orain ari naiz Suspicion izeneko telesail batekin, eta bueno, Apple TV-koa da, eta badauka da telesail israeldar baten adaptazioa, eta pixkat kontatu zuen, eta esan nun, ze itxura ona. Bai, esan dezun bezala, False Flag drama israeldarraren adaptazioa da. Eta, bueno, ekoizle eragileak dira The Americansen eta Homeland telesaien berdinak. Eta thriller hau baiketa batekin hasten da, New Yorkeko hotel batean, eta Britainia handiko familia realaren maskarak dituzten 3 pertsonak gazte bat baitzen dute. Eta gazte hori da Leo Newman, komunikazio megakorporazio baten CEO den Catherine Newmanen semea. Eta Catherine Newman hori da Uma Thurman. Eta nik ez dut ikusi garenik, baino irakurri detenez, Uma Thurman da zebo bat, ez? Osea, berez ez dela telesaien hainbeste agertzen. Karo, nik eski lehenengo atala bakarrik ikusi, eta orduan... Ja. Bueno, thrillerra da, nahi thrillerrak asko gustatzen dizkit. Eta... ez dakit, guain utzi diazu Uma Thurmanen asunto honekin?
Pantaila partituaren kontrajarriaren rekurso hori, trailerren bakarrik gertatzen da, edo telesaian ere bai. Bai. Eta, bueno, ez dakit oso, momentuz itxura ona dauka, hoxe esan bizut. Vale, eta Uma Thurmanengatik ikusi behar bali baduzue, pentsatu, akaso ez duzuela nahikoa kafe topatuko, ez gehiago eta kafe gutxiago. Maiz, bueno, momentuz protagonista principalak dira lau Britaniar, aizaizkie entrevistak egiten, behaiek direlako sospetxosoak, ez dakit oso ondo zergatik. Behaiek telkar ezagutzen, eta, bueno, pixkat hortik handi joa, behaintatik zein dan, edo beste norbait dan, edo... Bai, behin aipatu benun hemen judanit generoa, dela, badakizula zerbait gertatu dela, ezagutzen dituzu pertsonaiak, eta badakizu horietako norbait izan dela, baina ez dakizu zein. Pixkat estilo hortakoa da. Hala ere, entzun dut, azken atala oso txarra omen da. Baina, claro. Hori zeinena, barkatu? Honena, azken atala txarra dela. Momentuz ez dago, bueno, ikusi dute, ez dakit, kazetari batzuek, edo kritikak, edo ez dakit. Eta orduan, ja badakit ez, abian eri gustatuko zait, baina entzun dut, azkeneko atalean porrote egiten duran telesaia. Bueno, norbaiten iritziz hori? Bai, norbaiten iritziz. Orduan ez da hain larria. Ez. Gerta daiteke zuri. Hala ere, momentuz itxura ona dauka. Zu izan zinen, nola zan, islan agertzen dien Losteko jarraitzaia amorratua, ez da? Lost. Zuko bideoia ni bezala bidean utzi zen. Bai, temporada terdi gatzen zait bukatzeko. Duela 5 urterik edo. Idoia hori daukitza lau kreditu unibertsitateen gradu bat atatzeko. Hori bukatu inbar da. Bai, edo gazta puxkat frigorifikoan. Begira. Baina, azken atalaren inguruan, Losten azken atalaren inguruan ikaragarrizko kontrobersia ontzan. Zuri gustatu zitzaizun edo ez? Bai. Jende askori ez, beraz, suspicionekin gauza bera gerta dakizuke. Bai. Esperantzara kondenatu. Bai, eta momentuz lehenengo atalarekin, pozik. Bueno, bi telesail aurkeztu dizkizuegu, bata Gore xamarra, All of Us Are Dead, zombi telesail korearra, urtarriaren 28tik ikusgai dagoena. Non, ez plataformatan dago ikusgai? Netflixen hori da. Eta Suspicion, Apple TVn dagoena, duela 3 egun, Goiurik lehenengo atala ikusi du eta gomendagarri xamarra delakoan, baina zuek aukeratu Uma Thurman ez da erabat agertzen, hori balin bada zuen interes nagusia. Filmei dagokionez, badaukagu, beste pelikula... Bueno, lehenengo pelikula bat proposatzeko, honek ere 3 egun daramatza estrenatuta, The Ace of Tammy Faye, nola euskatu gara? Faye? Bai, Tammy Faye. Michael Showalterrek zuzentzen du film hau, The Big Sick filmaren zuzendaria, eta zinemaldian estrenatu zen, Jessica Chastain bertan egon zen, eta zilarrezko maskorra eskuratu zuen. Or they feel like they've been left out. God has a plan for us. What did he tell you to do this time? Jesus keeps taking me higher and higher. Jim will preach. Eta Chastainek aitortu duenez, teknikari dagokionez bere orain arteko interpretaziorik zailena izan da. Ze Minnesotako azento bat du, Minnesota edo emekin hasten zen estaturen bat, orain ez goatzen. Eta oso zaila egin zaiola hori, eta baita Tammy Fayeren ahotsa oso altua ez. Bai, agudoa da ez? Agudoa dela, eta aldiz abesten duenen oso bajua. Eta hoi zaila egin zaiola. Claro, gaina Tammy Faye ezurraragizko pertsona da, orduan jendeak ezagutzen du, orduan beti hor, ez dakit ez, alderatu dezakete. Jessica Chastain, bai antzatu, ez du antzarik, berdin hitz egiten dute, beraz hori beti izaten da zailagoa. Eta hotxaletik ez dakit, baina fisikoki ez zaio asko rekonozitzen Chastaini. Ez da nabari Chastain denik, ez da? Hori da. Bai, eta Tammy Fayeen gaztearoko itxura dexente lortu dute. Gero beste protagonista Andrew Garfield da, dala Jim Baker, Tammy Fayeren senarra, eta biek osatzen dute telebistako predikatzaile bikotea. Eta, bikotea bizan zen, zerotik hasita munduko telebista kate erregioso sare zabalena osatu zuen bikote bat zen, eta parke tematiko bat ere sortu zuten.
Baina, bueno, finantza arazoek, iruzurrek eta eskandaluek, azkenean imperio hura suntsitu zuten. Eta biopikak kokatzen gaitu 70 eta 80ko hamarkadetan. Eta gorakada gainbera eta erredentzio arku hori erakusten digu. Osa dena. Osa ezagutuko dugu nola lortzen duten beraien arrakasta, nola galdu zuten, gero zer egin duen tamik. Nik Jessica Chastain ikusi nun zinemaldian, Donostian, pelikula ez ikusi, baina ikusi nola iristen zen alfombra gorrian eta zen naiz irratiko Zurriolako estudiotan ginen, errun korrikatera nintzen ikustera, Jessica Chastain ikustera. Oso guapa, solireina. Eta gero, sardu nintzen lanera, eta jendeak esan zigun asko gustatu zitzaiola. Bueno, han ingurun zebilen jendeak, emanaldia bukatu eta esan zigutena, ondo dago. Oso amerikarra, esan zigun lankide batek. Eta hori, batzoi gustatuko zaio eta bestei ez hain beste. Baina oso amerikarra omen da pelikula. Ze memoria daukazu. Chastain aktore izatez gain film honetan ekoizlea da. 2012 ezagutu zutelako Tamiren errukia eta maitasuna, beak pertsona honen aspektu horiek ez zituen ezagutzen, bakarrik prentsak emandako deskribapenak ezagutzen zituen eta guztiak iraingarriak ziren. Paiazo bezala pintatu zuten emakume hau, eta deskubritu zuen etzela horrela, eta erabakizun pixkat gehiago sakontzea pertsonaia honetan, eta 7 urte eman zituen ikerketa lanetan Chastainek. Wow! Beraz, esan behar nun, ez zutela elkar ezagutuko, ze Tammy Faye 2007 hiltzen, baina, igual, ez zutena elkar ezagutuko. Ez, aurretik ez zuen ezagutzen bakarrik prentsak emandako bere irudi hori. Eta pixkate justizia egitearen edo, erabakizun bere historiaren eskubideak eskuratzea. Badakit bere ingeles ahoskerarekin zeatik nahastu zaren. Jaio Minnesotan jaio zen eta hil Missourin, orduan, emerekin, ze festa, ze saltxa. Ez da erresa, Tammy Fayeren ingelesa definitzen. I want to put my arm around you. And I want to put my arms around you, Tammy Faye. Bueno, hementxe pelikulei dagokionez egin behar genuen lehenengo proposamena, baina... Eta hon ikusi daiteke. Aretuetan. Bai, ez dugu zer esan, baina uste dut gaurko 3 pelikulak aretuetan ikustekoak direla ez dira. Bueno, badagoeneko estrenatu da The Ace of Tammy Faye, eta honen atzetik, badaukagu bigarren proposamen bat zuentzat, eta oso bestelakoa, Drive My Car, Haruki Murakamiren Men Without Women kontakizunaren adaptazioa, hau ere nahiko Idoia Dabilaren zigilukoa da, Bai, hau Ryusuke Hamaguchiren filma da. Kanseko saio ofizialen aurkeztu zen, eta han 3 sari eskuratu ere. Bata Gidoi Onenaren saria. Eta, pelikula honetan, inok esan dut bezala, da Haruki Murakamiren kontakizun baten adaptazioa, eta bertan, Yusuke Kafuku, bere emaztearen ustekabeko erietza eta 2 urte beranduago, Hiroshimara doa antzerki jaialde batean Txekoven Uncle Vanya antzerkiaren ekoizpen bat zuzentzera. 渡美咲です。僕はまだドライバーを君に頼むことに同意してない。私が若い女だからですか？1ヶ月半の稽古と2週間の本番です。ずるい人だ。Eta, protagonistak badu asko maite duen auto bat, trailerrean ikusi daitekena, auto gorri bat, orain modelo aztakit, zeni kotxe buruz ez dut asko ulertzen. Saab behatzirun bat, olako zerbait. Saab bat? Bai. Ziona, Saab kotxea esango nuke hiru herrialde nordikoetako batean egiten dela, ez? Oso kotxe berezia da. Suediarra da. Suediarra, hori da. Besteria, ez da egitzeatik iristen den historia ontara Saab bat, baina kuriosa da, bai. Bai, asko maite duen auto bat da, zarra da, eta ondo zaindu behar da, eta, jaialdiak gidari bat esleituko dio.
Eta hasieran misfidatia da, ze berari gustatzaio zintak jartzea kotxean, bere antzerkiak prestatzen juteko, lineak errepasatzeko eta azkenen erlazio sakon bat eratzen du gidari goibel honekin. Eta haren bitartez emazteak atzean utzitako egia mingarrik eta misterioak argitzen joango da. Berarekin ordu luze horietan, kotxean ematen dituzten ordu luze horietan, hausnartzeko denbora asko ematen ditelako. 妻です。僕たちは確かに僕が一番恐れていたのは音を失うことだった。Hamaguchik lortu zuen nazioarteko onespena 2015ko Happy Hour filmarekin. Eta 2018an Cancen izan zen, lehen urtean bezala. Asako 1 eta 2, ez dakit nola irakurtzen den. Eta 2021an 2 film aurkeztu ditu. Hau, Drive My Car, eta The Wheel of Fortune and Fantasy. Eta honun aukera auki Cancen ikusteko, baino atzo ikusi non. Bai? Eta esan behar non, itxura polita duen pelikula honek. Bai. Betetzen da? 3 ordu dira. Luzea da. Ez da nire gustoko alde hortatik. Ja, luzea. Baina, gustora ikusi non, eteten bate pisutxuain. Trailerrak eta kontatu diguzunak eta egia esan... Ez da erraza, 3 orduko pelikula bat ez izatea pisutxua. Ze gero azkenen baita hozka dialogo asko eta errepikakorrak, ze azkenen antzerki bat prestatzen nahi dira, eta gauz asko errepikatzen dira, baina ez egiten luzeain. Eta gero antzerkian Uncle Bania antzerki horren oso interpretazio interesgarria agertzen da baita filmean, ze hartzen ditu nazionalitate desberdinetako aktoreak, eta bakoitzak bere hizkuntzan egiten du. Beraz, jakin behar dezu, Gidoi osoa buruz jakin behar dezu, ez dakizu beste aktorea esaten dian, eta hori filmen esaten du, horrek ematen diela aukera hobeto interpretatzeko. Daudelako pendientego beste pertsonaren erreakziora esaten dutenera baino. Eta alde hortatik baita interesgarria da. Bai. Eta oain antzerki obrari ikustego. Hoi galdetu behar nizun. Ez da existitzen errepresentaziorik. Errepresentazio hori ez da existitzen. Hori bera. Bai. Nola ikusten da antzerki bat hainbat hizkuntzetan? Azpitituloekin. Da, pantailan atzean. Operan bezala. Azpidatziekin. Operan atzean ez, baina pantaila txiki batean, baina bai, azpidatziekin. Wow. Antzerkia Txekhovena esan duzu da zela. Bai. Lengon aritu ginen hitz egiten nire semea pixka bat motelago da bilsoiik obra kroaziarraren inguruan, gurean izan genituen lehenengo jabatu eta arkere bazuen Txekhovetik, ez berak idatzi zuelako lana, baina bai testuak txekhoviano xamarra zuelako giroa. Beste lan txekhoviano batzuk ere izan dirazken aldian gure antzerki, Euskal Herriko antzerkian, akaso norbaiti bota hartzaio. Egin hau Idoiak ikusi nahi duelako. Bai? Zoragarri. Oizu. Uncle Bania, venga, pim pam pum eta prestazazue. Bueno, hausere ikusteko 3 orduko pelikula Drive My Car, Idoiak dio ez dela luze egiten 3 orduko pelikulen zalegi ezkaren ontzat ere, eta fiatuko gara, eta nik bintzat hori agendara, hori ikusi nahi. Nire luzera perfektoa, 80 minutu dira osak. Eta nahi batzutan 78 ere oso taiminiona iruditzen zaite. Gero, pelikula luze batzuk gozatu ditute, ez naiz ikusten ditut eta sartzen naiz, baina bai, egia da. Baten naiz, Scorsese da. The Irishman egin zutenen Netflixek zatu zula. 3 orduko pelikula bada, eta Twitterren norbaitek jarri zuen, begira, telesail bat izango litzen zela, 3 zatitan banatuta, ikusi nahi baldin badezue, lehenengo zatia, lehenengo minututik, X minutura, bigarrena X tal, eta oso grazioso zen, baino Scorsese asko aserretu zen. Eta zeinek egin zuen komentario hori?
Norbaitek Twitterren orokorrean. erabiltzaile batek, bai. Eta, bueno, bai, viralizatu zen, jenderi gustatu zitzaion, esan zuen, oso ondo moztuta dago, 3 zati hauetan, pelikulak zentzua dauka horrela, baina Scorseseri zitzaion gustatu. Niko izet ikusi pereza ikaragarria mantzen. Nik onartu barret pelikula ikusten ditudan orduetan, askotan ziplogeatzen izela eta 2-3 kolpetan ikusi bar izaten ditu dala, baina bestela nituzki ikusi orduan. Ui, nire lagumetek esateu, atzo pelikula bat ikusi nun, eta ze zemuzkoa, lo hartu nun, hasi que superona da. Ze, lo hartzeu, ona balin bada. Osa, txarra balin bada, ze txarra, ze rabia, ze gaizki, eta aserretuitea, eta orduan ezin du lo hartu. Baina ona balin bada, lo hartzeu. Eta orduan esateu, lo hartu nun, hasi que superona. Baina, zinema zalea da. Bai. Osea, ez da ona eta txarra ez du erabakitzen ez asmatzeu, Bai, osea, pelikula... Bai. Ez, nik ez horregatik, lo hartzen bali maeta ez dagoetelako gaitasunik esna jarraitzeko, baina bai, bizpairu golpetan batzutan ikusten ditut, beraz Scorsese jauna, sentitzen dut, baina nik horrelakoak ere egiten ditut. Barka... Barka berorre. So much blood. Eta ikusten eta entzuten ari garen hau, Uncharted azken proposamena pelikulei dagokionez, bideojoko saga famatuaren adaptazioa, Ruben Fleischer zuzendariak ekarritakoa. Bai, Ruben Fleischer da Zombieland filma, bi filmak ekarri zizkiguna, eta Marvelen Venom ere zuzendu zuen, besteak beste. Eta bueno, Uncharted ezautzen ez dunentzat, bada Indiana Jonesen oinordeko bat, baina bideo joko formatuan. Protagonista Nathan Drake da, eta munduan zehar bidaiatzen duen abentura zale bat da, altxorren bila da bilena. Eta bueno, bere burua egoera arriskutsuetan murgilduta ikusten du askotan. Akzio asko dago pelikulanek, ikusi ditugu ereikin batetik bestera salto egiten, eta trailerrean hori ikusten da behintzat. Bai, bideojokoak ere horrela dira, mora guztian ez dago atsedenik. Eta, bueno, 4 bideojoko principal daude, gero spin-off batzuk ere daude, baina joko horietan landutako historiorik ez da bere horretan kontatuko. Indutena da, bakoitzetik elementu desberdinak hartu eta historio berri bat sortu. Eta gainera, Drake gaztetan ezagutuko dugu, ze berez dauzka 30 urte. Eta, bueno, protagonista Tom Holland deu. Spider-Man. Dauzkala 25 urte, baina, bueno, nerabe itxura du, eta, bueno. Bai, badu egia da. Bai, bere epoka nerabe hori historio honetan kontatzen dana. Ez dana bideojokoetan asko esploratu, badaude atal batzuk non bere nerabea denean ikusi dezakeguna, baina film honetan horretan zentratu dira, eta Drakeek Sully ezagutuko du bere konpintxa dena bideojokoetan. Nik bideojoko ez dut ezagutzen, ala ere pelikula ikusi dezaket, ez da? Bai, azken ez da oso fidela eta... Ez, esan duten bezala, hartzen ditu elementuak beste jokoetatik eta nahasten ditu. Lehen idoia ipatu zu Drive My Carren sahab bat zela ibilgailua, hemen ibilgailu asko agertzen dira, baina bada bat ikonikoa, hau ere gorria eta hola deportibo itxurakoa, eta da Mercedes bat, 1954koa, Mercedes SL bat. Barkatu, begiratu egin duzu, edo kotxe hori ikusi eta badakizu... Enaiz zain frikia kotxekin. Bale. Begiratu egin kotxea oso politia zan, oso guapoa zan. Oso James Bond estilokoa. Bai. Ojo, agian Tom Holland ari da horrelako paperak egiten James Bond izan nahi duelako aurrerago. Esan du ez dela oso pozik gehiatu interpretazionekin. Ez? Ai... Eta giza joa. Eta orokorren bideojokoen adaptazioek zineman ez dute oso arrakasta handia izaten, ze gehienetan oso txarrak izaten dira. Eta... Egia da. Oain burua etortza ditena, hola, lehenengo Assassin's Creeden filma da, ez dakit 2006-2017koa, ikara gaitxarrak. Eta gero Mario Brosen bat badago baita, ez urrara gizkoa. Ikusi dut. Bai, txarra. Oso txarra. Txarra. Eta Wikipediako zerrendan sartze balin mazea bideojokoak, zinemara adaptatu diren bideojokoak,
Rotten Tomatoesen duten puntuazioa denetan oso txarra. Espero dugu, pixkat honek buelta matea estadistika hori, Bai, bueno, Antonio Banderas eta gente interesgarria da. Baina, bueno, entretenigarria dira. Eta Indiana Jones eta Lara Croft eta gustatzen mazaizkizu, Bai. Tom Holland gaztea da, oso gaztea da. 25 urte ditu, baina telesaieko pelikulako traileraren momentu batzutan 18 urte dituela ere badirudi. Bai. Gazte... Tom Holland dauka ume aurpegia. Gazte egi batzutan akaso paperaren zatez, eta egite, sentsazuri eman ditu. Bai, hori kritikatzen zaion. Bai. Ze protagonistak baditu 55 urte, igual pasatxo, eta hori 25 urte ditula Tom Holland, baina ez duela ematen. Bai, gazte aurpegia dauka, baina jatorra aurpegia dauka. Baina, azalduta, bere gaztaroan zentratzen dela historia, zentzu gehiago du, baina hasieran jendeak ez zuen ulertu erabaki hori. Bai, eta errepresentatu nahi duen pertsonaia zarago pelikularen estetikak eta giroak ere, pixkat gaztetxo egi, ez? Baina, besterik gabe, Idoiaren puripurian tarteo amaitzeko, badaukagu beste Made in Idoia dabila bat, bideojoko bat rojo. Bai. Miguel Morenoren lan bat. Bai, nik hau deskubritu nun aurreko aste artean txio bat bota zuen Miguel Moreno joko diseinatzaileak eta esantzun joko egin dut eta hemen daukazue itch.ion doan deskargatzeko eta jolasteko. Eta da, izugarrizko jartzuene izantzun. Eta sare sozialetan, Twitterren bertsio pila bat, eta Twitchen jende asko aritu zen jolasten. Eta da, beldurrezko bideo jokoak, 40 minututan pasa dezakezuna. Eta, kokatzen zaitu, frankistan nostalgiko baten pixuan. Bai, ikusten da. Hoxe, esan behar nizun, beldurrezkoa izan behar dula, bai ala bai, ze Frankoren argazkia ikusi dugu, hola aldizkaria mai batean, ze kastizoa dena, ez da? Bai, eta musika eta dena, eta pianoa jotzen dezunen, badau piano bat, Espainiako himnoa entzun dezakezu, eta... Zu zaude etxe baten barruan. Bai. Eta ze egin behar dezu? Joku hasten denean, agertzen daizu hor testu bat, esaten duna zure laguna desagertu da, eta ohar bat aurkitu duzu, eta ohar horretan bakarrik agertzen da helbide hau, etxe horrena. Eta suposatzen da, etxe horretara joan zarela, zure lagunaren bila. Eta hori, Niri gogorazi dit, nire bizitzan eukideten esperientzia okerrenetako bat. Bada, Madrildik bera jizten zarenean Despeña Perrosetik, zango nuke Kadizeko bidea hartzeko edo hartzen den bidetik, badago taberna frankista bat oso txungoa, bar Pepe izenekoa. Eta behin, nire aitak, kabroi alen hori, entzuten ari bazara, kafetxoa tartuko dugu, bazkaltzea gatuko gea, eta antxe da nik esan zei darraro baino, ez da git kotxean nire gauzetara, eta nintzen jabetu, eta sartu ginen barrura. Naftalina osai bat. Azka bat. Berak bazekin. Bazekin, ziria... bai, erabate sartu zian, eta antxe, derrepente nik uste, zerrau, eta bideojokoaren estetika, da, pixkat, bar Pepe batena, baino etxe batean. Bar Pepeko jabeak okiko lukena ziurrenik bere etxean, edo ziur bar Pepen badagoela horre zerbitzariek lo egiteko kutsitrilen bat, eta estetika hoxe izango du. Zuba, probatu nahi dut. Azkenen Morenok nahi Bar Pepe. Joe, rojo. Ordu erditxon bukatu duzu. Sartazea itch.ion, daukazu rojo bilatzen bali mehazu, orkituko duzu, eta 800 mega hola dira, deskargatzea dituzu tita baten, eta 20 minutu, depende zenbat jokotan jolastu zaren, edo zenbat denbora pasan nahi duzun horretan jolasten. Eta esploratzen pixkat, pixu sinistro. Eta, horrekin lotuta esan dezuna, goatzen dula benetako lekuetara gogoratzen duela, Morenoren hitzetan, ideologia fascistek, estremismoak eta fanatismoak eragiten duten beldurraren representazioa da, berez ez dala hain, ez dala fikzio horrela.
Ze graziosoa, sartu naiz estekan ikusteko, gero geisteko jokoa eta jartzen du holako mezua. Kontuz, joku hau ez da Frankoren apologia. Guztiz kontrakoa da. Garai horrek sortutako terrorearen representazio bat da. Squid Game bezala, ulertu behar dela ze kontatu nahi duen sortzaileak eta ez interpretazio librea egin. Ze rollo hau, ez, nik arte egiten dut gero norberak bere interpretazioa egiteko. Igual pixkat gainbaloratzen ari gara interpretazio libre, Igual, hasi behar dugu artea sortzerakoan ja instrukzio batzuk ematen. Oino, galdera bat, gero lo egingo dut? Bai, nik uste dut. Bai, lasai, Jon Lizek esan du mesedez goiuri jokatu zuzenean, nik egingo dizut konpainia. Ui, ez da txarra. Igual bihar partidatxoa joatzen du. Ai. Ez? Azkenen beldurgarria da, ze jende askoren burua etxe hau bezala muebelatuta. Wow. Boom. Mic drop. Frankie's Taltzari System. Ba, horixe, laburpen egingo dizuegu dira batean, telesailei dagokienez, bi proposamen, All of Us Are Dead eta Suspicion. Pelikulei dagokienez berriz, The Eyes of Tammy Faye, Drive My Car eta Uncharted. Eta bideojokoen tartetxoan, azken, hau, rojo. Etxe frankista batean sartu eta pasa beldurra gai. Badakizuen orden hau? Nik bai. Gidoiak ere ondo ezagutzen duz, bere bideo bat editatu dorein dela gutxi. Ba, ez dakitzen den. Ez? Akordeia jotzen duten zenbat bideo editatu dituz azken aldian? Pia bat. Bi euro, bai? Egia da, baina Gorka Hermosakin hasi zen, eta... Azkeneko, Iñaki Diegez izan genuen... Joan den astean odula bi asteia? Lehengo astean. Lehengo astean, ez da, bai. Eta zozketa badaukagu, ostiral honetan Iñaki Diegez triok... Otsaiak amaika. Lugaritzen, Imanol Larzabal kultur etxean, Donostian, kontzertua eskainiko dutelako. Angel Untzuk, Iker Telleriak eta Iñaki Diegezek. Eta guk, galdetu dizugu eta gure historian ez da gongo, baina laizter sortuko dugu. Zuek lasai, segituan iogoko dugu edo gero saioa bukatzean seietan. Aukeratu behar duzue gure 3 aukeretako bat, alegia ze instrumentuk osatzen duten Iñaki Diegez akustik trio asmatu behar duzue, eta behin hori asmatuta, mezutxo bat bidali, sarrera hitzarekin. Eta guk bi sarrera bikoitz dauzkagu zuen artean zozkatzeko. Beraz, hori, asmatu behar duzue, hemen ez, hau lehenguan Iñaki Diegezek kontatu zigun munduan barrena, zebilela proiektu erraldoiekin zegoela, da musikari erraldoiekin grabatutako makroprodukzio bat da, baina oraintxe akustik trio horretan, beste formato txikiago batera egokitu dute Diegezen sorkuntza azken urtetako kantuak, eta benetan interesgarri eta gozagarria den kontzertua eskainiko dute. Esandakoa, ostiral honetan Lugaritz kulturetxean edo Imanol Larzabal kulturetxean Donostian 7:00 guk bi sarrera bikoitz dauzkagu, bihar izango da azkeneko eguna lehiatzeko, eta asteazkenean zozketa egingo dugu eta esango dizuegu zein diren asmatzaileen artean bi sarrera bikoitz horietako, bikote bana, sarrera bikote bana, irabazi dituztenak, eta espero dugu, zu izatea irabazle horietako bat, baina beste zu hori ez da izango. Da Jon Lizek dio, niri lan asko bidaltzen duzu, baina ez zara gogoratzen, emajo? Gogoratu zertaz? Ez dakit? Datak esan ditugu, esan dugu lekua, esan dugu data, esan dugu... Ui? Aurreko astean egontzen gurean edo ez hori edaen gogoratzen naizena. Bazenek izen bagauza dauzkadan buruan. Burua jute zait, adin aukeria, Jon Liz, ze uste bai, Jon Liz, zartzen nahi gaitu gire, bai. Horixe, gure estoritan izango duzuela segituan, badauko guiago, Juri? Jartzen ari nahi zerkatu. Velozidadetan bizidan emakume hau. Eta Iñaki Diegezen kontzertua gozatzeko aukera izango duzuela. Horixe kontatu nahi genizuen. Eta segituan, gu Disney giroan murgilduko gara. Disneyland Paris jolas parkeak laizter, 30 urte beteko dituelako, eta ez da, ikaragarri gorazarra egin nahi diogun leku bat, baina bada zerbait honen sorkuntzan eta hainbat momentutan benetan
interesgarria dena. Baduzu historia gure Instagramen, sartu bertan eta erantzun galdera, edota bestela gure WhatsApp eta Telegram bitartez ere egin dezakezu, 688-754-4 telefonoan eta 3 aukerak irakorriko dizkizuegu, ze hori ere asmatu beharko duzu, WhatsAppez edo egiten duzuen bidetik egiten duzuela. Galdera da, Iñaki Diegez akustik trio, ze musikatresnek usatzen duten. Trompeta, akordeoia eta perkusioa, akordeoia, gitarra eta pianoa, edo gitarra, akordeoia eta perkusioa. Hortxe asmatu behar duzue, 3 instrumentu diren, eta bialtzen badiguzue WhatsAppa edo Telegram mezua ere, zozketan sartuko zaituztegu, bestela Instagram bitartez errexi egingo duzuen gogoratu gero sarrera jartzea. Arratsaleko 5:25 segundu, naiz irratian zarete zuzenean bigarren kafean eta oraindik gauza mordoa kontatzeko daukagu, beraz, zaudete hor, goxo gurean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eguna motel hasi duzula, guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin, musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00 musikaria. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632-944 zenbakira. Berriz esango dizugu, 644-632-944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. Aurten 30 urte beteko ditu Disneyland Paris jolas parkeak. Magiak inoiz baino distira handiagoa izan dezala lelopean, ospakizun andana antolatu dituzte urtebetetze berezi hau ahaztezina izan dadin. Ikuskizun eta mozorro berriak, ikusi gabeko eskulturak, lorategiak, 30 zenbaki potoloa da, Inigo. Sinesgaitza dirudien arren, ateak ixtegotan egon ziren Disneyland Parisen. Benetan? Bazenekiten. Hasiera etzen bat ere erraza izan. 1982 arte, Walt Disney Companyk arrakasta besterik etzuen izan jolas parke tematikoen negozioan. Bere lehen parkea, Disneyland, 1955ean inauguratu zuten Anaheimen, Kalifornian. Bere goiburu nagusiak, It's a Small World After All, edo azken finean mundua txikia da, Amerikako estatu batuen ikuspegi idealizatua sustatzen zuen, bizikidetzaren sentimendu unkigarriak sustatzeko kalkulatuta zegoena. Tunel ilun eta atrakzioak zituen, umeak apur bat izutzeko, baina benetako mundu maltzurra Disneylandeko mugetatik kanpo geratzen zen. Marrazki biziduenetatik eta komikietatik denek ezagutzen zituzten Disneyko pertsonaiak, adibidez Mickey Mouse, Donald Atea, Loti Ederra, Edurne Zuri, horiek guztiek eskuragarri zeuden gonbidatuak gidatzeko.
Anaheim parkeak berehalako arrakasta izan zuen. 1970ko hamarkadan formatua hartu eta, Floridan errepikatu zuten. Eta 1983an Disney erakutsi zuen Japoniarrek ere maite zutela Mickey Mouse, Tokyo Disneyland arrakastatxoaren irekierarekin. Beraz, Europarekin ausartu nahi izan zuten. Idoi, azkenen jontzinen Tokyo Disneylandera? Ez, nintzen joan. Badakizu, Goiuri, Idoia eta biok Tokion lanean ginenean Olimpiar Jokotan, zuk idatzi zenuen WhatsApp taldera eta Idoiari botatzen jona mutxoa animatuko zen telesaien eta filmen inguruko tartea egitera. Eta trukean Inigok gonbidatuko zaitu Tokyo Disneylandera esan zenion. Bai. Eta baina ez zinaten joan. Ez zen posible izan. Ikarragezko mugekin genbiltzanan lanean eta ez dakit ezkenuen aukera topatu. Ia da COVID-a dela eta ez dela... joango gara noiz bai. Beraz, Floridaren formatu hori errepikatu zuten Tokion. Kaliforniakoa Floridan eta gerora Tokion. Eta Tokiokoak segulako arrakasta izan zuen eta orduan erabaki zuten, Europan jarriko zutela. That don't make it right. Why you always doing that? Playing guitar while I'm sleeping, acting like a brat. I think that you're sweet like rock candy, warm like beaches that leave me sandy. Why do you leave me with watercolor eyes? Young love don't always. Hori, erabaki zuten Europan eraiki bartzutela horrelako parke bat, karo noski, arrakasta eduki balin bazuen, Estatu Batuetan eta Japonian, dirua egon zitekela uste zuten. Eta orduan, hasi ziren ikertzen kokapena, irisgarritasuna, garraio publikoa, lurzoru mota. Hori guztia kontun hartuta, Disneyk bere lehen Euro Disney parkerako kokapen perfektua zein izango zen erabaki zuen. Momentu batean bazirudien Espainiak jasoko zuela sari hori. Eta, berez saria da, ze azkenen, dirua da, lanpostuak dira, erosi behar dezu tamaina handiko lurzoru bat. Eta orduan esaten zuten agian Oliva herrian izango zela, hau Valentzian dago, Pego, Alakanten, Denian, Alakanten edo Salou, Tarragonan. Horiek izan zitezkeela, agian Euro Disney bat eraikitzeko leku aproposak ze izan ere, bertan uda lehorren klima subtropikala dute, Kaliforniako Disneyland parkeak daukanaren oso antzekoa. Baina azkenean proposamen horiek porrot egin zuten. Eta garaiko Disneyko CEO-ak, Michael Eisnerrek, esan zuen, Parisko kanpoaldean dagoen Marne-la-Vall izeneko herri txiki bat hautatuko zutela. Disneyk egindako kalkuluen arabera, autoz, 4 ordutan 78 milioi europar iritsi zitezkeenara, eta 2 orduko hegaldiarekin beste 300 milioi. Hau da, kokapen zeharo egokia. Beraz, luma eta papera hartu eta azken kontratua 1987an sinatu zuten. Tira, kokapena eta bultzada txiki bat. Frantziar estatuak 1 milioi euro zerga pizgarriak eskaini zizkion Disneyri parkea bertan kokatzeko. Frantzesentzat 30.000 lanpostu sortuko zituztela edo espero zuten? Baina beraiek esan zuten kokapenagatik izan zela eta lekua geografikoki oso estrategikoa zela. Horia diru laguntza horiek, isilean mantendu zituzten hasieran behintzat. Eta egia da, diruaren kontua ezin dugu ahaztu, azken finean Disney kapitalismoaren globalizazioaren erakusle handienetarikoa da. Baina itzuli gaitezen 80ko hamarkadara. Esan bezala, 87an paperak sinatu zituzten, eraikuntza handik gutxira hasi zen eta Euro Disney ofizialki jaio zen. You never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry? 5 urteko lanen ondoren, badakizue, Erroma etzen egun baten eraiki eta Disney askoz gutxiago, Euro Disney prest zegoen, eta 1982ko apirilaren 12an hau gertatu zen. Gaur Disney unibertsoa zur mamitu egingo da, hemen Europan. Paristik zuzenean, erreinu magiko berri baten jaiotza ospatuko dugu. Euro Disneyren irekiera handia.
with the grand opening of Euro Disney. Howdy, folks. Herzlich willkommen. The grand opening of Euro Disney. Euro Disneyen irekiera handia. Artista hauen parte hartzearekin. Jose Carreras, Cher Isabella Duchesne, Angela Lansbury, The Gypsy Kings, Gloria Estefan, The Temptations, Tina Turner, Isabella Paul Duchesne, Gloria Estefan, The Gypsy Kings, Angela Lansbury, The Four Tops, The Temptations, Tina Turner. Plus appearances by the Disney characters known and loved throughout the world. Bai, ondo entzun duzu. Jose Carreras Bartzelonako opera abeslaria, Cher eta Tina Turner abeslari estatuatuarrak, Gypsy Kings frantziar flamenko errumba musikariak, Angela Lansbury aktore britainiarra, Isabella Duchesne izotz patinatzaile olimpiarra, sekulako festa antolatu zuten Disneyeko pertsonaiei ongi etorria emateko. If I could find a way, I'd take back those words that'll hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. Baina barruan ospatzen ari ziren bitartean, kanpoan jendea haserre zegoen. Eztabaidarako gaia izan zen. Kritikari asko izan zituen, intelektual frantses nabarmenak barne. Pentsa, Txernobil kulturala izena jarri zion Ariane Emnauskine zuzendari artistiko paristarrak. Wow, Txernobil kulturala. Bai, gogorra, Eta kontzeptu hori gainera azkar hedatu zen. Azkenean, esaldi hori Euro Disneyen sinonimo gisa erabiltzen hasi ziren. Zergatik Txernobil kulturala askorentzat imperialismo kulturala zelako, neoprovinzialismoa bultzatuko zuelako, eta kontsumismo estatubatuar txarra sustatzen zuelako, ez dakit kontsumismo estatubatuar ona existitzen den, hori pentsatu dut, vale. Baina behintzat beraiek zioten kontsumismo estatubatuar txarra sustatuko zuela. Ze azken finean, bai, Disney bada Amerikako estatubatuetako ikurra handi horietako bat. My world was shattered, I was torn apart. Like someone took a nap and... Batzuentzat hain maitagarriak diren Mickey, Minnie, Goofy, Daisy edo Donald pertsonaiak guztiz arrotz eta inbasoreak ziren Europar askorentzat. Izan ere guk Europan baditugu gure pertsonaia propioak. Komikien tradizio luzea daukagu, eta bereziki hori gertatzen da Belgika eta Frantziar estatuan. Franco-Belgikar komikigintza, frantsesez Van Desine Franco-Belge, Frantzia, Belgika eta Suitzan ekoizitako frantsesezko komikigintzari deritzo. Eta Amerikako estatu batuetakoak eta Japoniakoekin batera munduko 3 komikigintza nagusienetako bat da. Europan komikigintza nagusiena barkatu, bai usadioz eta baita gaur egun ere, nagusiki Frantzia eta Belgikan, urteko argitalpen eta salmenta kopurek baieztatzen duten bezala. Pentsatu zuen haurtzaroetan, nirean behintzat pertsonaia hauek, ez dakit, protagonismo handia izan zuten. Tintin, Asterix eta Obelix, Titef, Espiru eta Fantasio, Lucky Luke, Gaston Lagaffe, Potjokiak, Europak bazituen bere pertsonaiak, ez zituen Amerikarrak behar. Dans un grand bol de strychnine, délayé de la morphine, fait tiédir à la casserole un bon verre de pétrole. Oh, je vais en mettre 2. Baina Disneyek aurrera egitea erabaki zuen. Eta hain arrakastatxoak ziren, Amerikako estatu batuetako parkeak dena hartu eta bere hortan ezarri nahi izan zutela Europan. Eta noski, estetika kopiatzea ondo dago, jolasparken estiloa mantentzea, koherentzia bilatzea, baina neurri batzuk ezin dira hemen ezarri. Bakizu zein izan zen arazo gehien sortu zituen neurrietako bat? Uste dut Disneyekin ez duzuela erlazionatuko, ez da Disneyko iruditeriakin ez zuelako berez loturarik. Alkola. Alkola? Bai. Zerik alkola? Amerikako estatu batuetan ez dute alkolik saltzen parkeetan. Esaten dute protagonistak umeak direla, aurrentzat prestatutako leku bat dela, mundu zoragarri bat sortu dutela jolasteko eta amesteko, baina Europan eta bereziki
Frantzian bazkal orduan ardokopa bat hartzea errotuta dagoen ohitura bada. Gu gaur zurito bana hartu dugu adibidez. No queda nada de alcohol, quien fuese Cristo en la última cena. No sé si mandarte una postal tatuada de ilusión. Eta noski izan zuten, Kalifornian ez balin badugu alkoholik saltzen, Euro Disneyen ez dugu alkoholik salduko. Eta, helduak haserretu egin ziren. Ohitura balin badaukazu, ardo kopa behintzat ez mozkortzeko, inorez joaten Euro Disneyera mozkortzera, baino bazkal orduan ardo kopa bat, edo garagardo bat eskatzea, ohitura zen, eta debeku horrek haserre asko sortu zituen, baina arazo bakarra hori izan balitz gaitzer di. Ze aztertu zituzten lekuak, aztertu zituzten eraikuntzarako materialak, baina kultura aztertzea aztu zitzaien. Ardoaz gain, beste arazo handi batek egin zuten topo. Orduarekin. Bapatean, eguerdiko 12tarako jendea ilarak egiten hasi zen jatetxeetan, baina beraiek 12tarako ikuskizunak zuzkaten antolatuta, ze ez zuten ikertu eta ez zuten pentsatzen Europan inork 12etan bazkaltzeko gogoa edukiko zuela, eta Europar askok 12tarako bazkaldu egin nahi dute. Basukaldeak ez zeuden prestetan noski, gozea dagoenean horrek haserrea sortzen du. También de las vocales con sabor a fresa. Gastronomiarekin lotutako kontu hauek garrantzitsuak izan ziren, baina arazoa handiagoa zen. Bazirudien, Europar gehienek parke tematikoak egun bateko txangoak egiteko tokitzak hartzen dituzela, edo behintzat ditugula. Guk ez dut uste, nik inguran ez dut inor, ohitura duenik antolatuko dugu bidai bat Kaliforniako Disneyera eta egingo dugu bidai osoa han, Disneyetik atera gabe ez, agian egingo duzu Kaliforniera bidaia eta egun batean esango duzu, guazen hango Disney bisitatzera, edo Tokiora zoaz eta denbora balin badukazu, zuek etzen duten egin, baina jendeak egingo du agian, guazen egun batez Tokiora. Ez dut uste, zoekungo zinateke Tolosatik Tokiora, Disneyland Tokiora joateko bakarrik? Ez. Lanen ginen dazkinen jun? Lanen ginen bila bete dazkinen jun? Hori. Disney Corporationekoek estatu batuarrek usten zuten jendeak hori egingo zuela, Euro Disneyen. Hemen Paris ingurura hurbilduko zirela, soilik Disneyera joateko. Baina, Europarrek, hori, egun bateko txangotzat, edo egun batean egiteko plan gisa ulertu zuten. Eta ez oporraldi luzeetarako helmuga gisa. Hau, xok handia izan zen Disneyentzat. Enpresak milaka milioi inbertitu zituen luxuzko hotelen eraikuntzan parkaren ondoan, baina bisitariak ez zituzen hotel horiek behar, ze goizan jun eta gau ez itzultzen ziren etxera. Eta ia denbora guztian utxik egon ziren logelak. Irekitzeko unean, 1982ko apirilean, 7 hotel zeuden, guztira 6.000 logela inguru zituztenak. Gauza hauekin, 1984erako, ireki eta 2 urtetara, guztira $2.000 milioi galerak zituen Euro Disneyek. Istea pentsatu zuten. 2 urte, galerak ez zuten dirurik irabazten. Ireki eta lehenengo 6 astetan 3.000 pertsonek lan utzi zuten. Ze horrere baduki zuten horrelako arazoa, hango lan politikak hartu eta hemen ezarri nahi izan zituzten, adibidez, han lan egiten duten guztiek itxura bera mantendu behar dute, azkazal kolore berdina, piercingik ez. Kalifornian. Kalifornian eta Floridan, estatu batuetan. Eta ia denak kolore antzekoa, eta azkazal kolore berdina, eta tatuajeak biztanez, eta gona luzera berdina, eta Frantziar estatuko sindikatuek esaten zuten hori legeren aurkakoa zela, bakoitzaren nortasunaren aurka egiten zuelako. Beraz, lehenengo 6 astetan 3.000 pertsonak lana utzi zuten. Horri ere, kriston zartako izan zen Euro Disneyentzat.
Baina erabaki zuten ez zutela itxiko, hainbesteko inbertsio egin ostean ezin zutela itxi. Eta nola konpondu zuten? Space Mountain atrakzioa izan zen mugarria. Ze Kalifornia eta Floridako parketako erakargarri turistiko nagusia gaztelua da. Loti ederraren gaztelua. Turistak area joten dira eta txundituta geratzen dira gaztelu handi horrekin. Baina, esango diguzu guri, guk hemen gaztelu asko ditugu inguruan, gezurretazko gaztelu bat ikusteak gainera, ez gaitu harritzen eta pentsa, Europan, ez dakit, Frantzian loira eskualdea gazteluz beteta dago. Jendea ohituta dago gazteluak ikustera, eta diodan bezala, benetzazko gazteluak, beraz, gezurretazko gaztelu arroix bat, ez dakit, ez da, hain liluragarria. Orduan erabaki zuten, gaztelua ez balin bazen gainera kargarria beste zerbait eraiki behar zutela. Eta eraiki zuten Space Mountain, Errusiar mendia. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. Eta Space Mountain atrakzio hau estreinatzeko, segulako festa berriro zen, bat gustatzen zaien hauei festa. Eta Elton John gonbidatu zuten, kontzertu bat eskaintze zen Space Mountainen aurrean, ez dakitze erlazio daukan Elton Johnek espazioarekin, baina egin zuen horrelako kontzertu bat, jendetza joan zen, prezioak murriztu zituzten, horrek ere, bisitarik gehiago joatea albidetu zuen, eta lortu zuten egoerari buelta ematea. Izena aldatu zioten, Euro Disney izatetik Disneyland Paris izatera igaro zen, nortasun handiagoa hartze zen, eta bankuekin akordio batera iritsi ziren interesik ez ordaintzeko. Horrela, lehenengo urte malkartxo horiek gainditu, eta gaur daño iritsi dira. 30. urte betetzera. Segituan Idoia Sánchez etorriko da, baina ez dakite nahi zuen Disneyland Parisen inguruko pasarteak eta anekdotak kontatu edo pasatxan da egingo dugun. Nik esan nahi Elton Johnen eta espazioaren arteko lotura Rocketman dela. Egia da! Bai, logika dauko orduan. Egia da, oso ondo Idoia. Eta horrek konbalidatzen du zure anekdota ez kontatzea. Idoia da bilozkudun, egin martxe egin bar duzula, zu agurtuko zaitugu, datorren, aste honetan esan dugu Goia sarien inguruan tarte txarra bat bar dugula, eskerrik asko, eta, guk hemen bihar ikusiko dugu elkar, así que... Bihar arte. Eta segituan, Idoia Sánchezekin, lubrikanteen inguruan aritu behar dugu. Keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean. Yours are the sweetest eyes I've ever seen. You can tell everybody this is the... Eta gero takatekla Idoia diote hemendik, Jon Lizek dio. Quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind what I put down in the words. How wonderful life is while you're in the world. Eta gehitu du Jon Lizek, gainera sari oso tolosarra dago jokoan denboraldi honetan takateklan. Eman buelta eta ikusiko duzu. Eta haren baigu aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
All the ladies, if you feel me, help me sing it out. Everything is cool between us, big. I told you that. Be out on the road with my people, just doing what I gotta do. Nothing going on, this shit be going on. Got to trust me, man. Bigarren kafearen azken txampan ari gara murgiltzen, baina azken txampau azkar eta errex izan dadin guk horrela lagainkortasuna bilatu behar du, irristakortasuna, lubrikazioa behar du arratsaldeko 6etara heltzeko, eta horrexegatik etorri da gurera Idoia Sánchez García, arratsaldeon. Hola, arratsaldeon. Horrelako zerbait da, ez? Bai, de hecho, hasi zara botaten sinonimo pila bat, eta nabian etxo izan, noiz helduko esan irristakor, dalako bastante clave, esan nauen. Irristakor. Bai, irristakortasuna. Ze polita. Bai, pila bat, eskerrak erremerreak ez garena, bestela. Komplexu. Baina, labainkorra ere erremerrentzako ez da erresa. Ez, baina, bueno, gutxitxu hau. Baina, bueno. Sinonimoak bilatzen hasita, jarraitezke gehiago bilatzen. Esan edote, egongo dira, ez? Oraintxe bururatzen ez zaizkigunak. Baina sinonimoak zertarako, zegoendik ez zuen esan... Ja, egisa da. Zeren sinonimoak. Arrazoi. Limurkor, lerrakor, limuri, labaingarri... Limuri. Limuri oso politxa da. Bai, baina limuria... Lurra oso limuri dago izango da, ez? Egia esan hau... Limuri... Bai, ados naiz. Baina bai, lerrakorra ere nik genuen inoiz erabili. Bide limuriak, erlazio limuriak. Erlazio limuriak da, gazteleraz, relaciones lujuriosas. Loturia aukilekea, sotu bueno, Bai. Limuriak. Gainera, baina, esan bida, hori, zuk esan duzuna, 8 tono horrekin hor. Limuria. Eta kantatzen ari da honik nola esango luke? Nek? Limuri. Erlazio limuriak. Bueno, Idoia Sánchez, lubrikanteen inguruan hitz egin behar dugu, badute bere garrantzia eta bere erabilkortasuna gure harremanetan eta eta mota askotakoak eta oso ezberdinak ere badira, naiz eta nahiko estandarizatuta dauzkagun askotan gure buruan, ez? Bai, eta batez be nik esango nauke badala produktu bat dagoela nahiko demonizauta. Edo, egin baten, edo gustako baten pentsetia badala geixenon mesiletan dauen produktu bat, baina orokorrian edo bai dau esango nauke, ez? Badauela hola kreentzia popular batero, ez? Eske nik holakorik ez dut bihar. Nik pila bat, ez? Ez dakote biharrek hori adinean eraginez biharrezku edan zeo zer da. Eta egisa da, zelabait sortzen dela horren inguruko, hori bat, ez da tabu moduko bat, baina da produktu bat super versatila, komentetan gabitzena, super erabilgarria, daukola mota pila badauz, ez dakit, erabilera konkretu. Dala produktu bat superranitza eta eukibiko leukela lekua edo zein pertsonan dako. Ez dala, ez dakit. Baina nik uste dut hasiera batetik badaukola, ez? Hori de, nik ez dut bihar lubrikanterik. Eta bihar ez da benian be probetan bosut esan duzu, nik uste dut hola nobeto doia zela gauzak. Eta lubrikazioa bera ere nahiko koitozentrista ulertzen dugu, alegia ez lubrikantea behar dugu zakila vaginan edo zakila uzkian sartzeko. Penetrazioa da penetrazioarako, ez? Eta askoz zakila otarako daiteke. Zagotezan norberak bere buruakin jolasten dozunean erabiltzeko gurotezan da osat erabilizeikena be bai, ondo esan dozun moduan ezin dozu praktika urtara bakarrik murriztu, holako esan dago moduan, holako produktuan hitza izan da tristia izango litzakelako. Da nadala, esatia ez, segatik ekarrioten gaur gai hau, zelan okurriru jaten gai hau ekartia, sarietan, eskrola purtxo bat itxain genbiltzela, gertu jaten berriro, eskuntza sexualan izenian bideo oso politxak itxen ditxun norbait. Eta bideo horretan, basikamente esatezan lubrikanterik onena listua zala.
Eta ez bakarrik hori, baizik eta listua, eta norberan jariakin propioek, hori nahaztu eskero, jas lortzen zala produktu bat, lortzen zala jariakin bat, nahikua dentxo, ero, izateko hori, marabila bat, eta, en plan, segur zuzatia, baina listua ura da ninean, ez da munduko lubrikanterik onena, eta nik uste dut hori badala non ezaguna dan zeo zer, baina ez dakit, hola zabaltzia, ez dakit bideo baten, ez dakit, esatia, listua, ez da lubrikante bat, eta ez da koktel bateko nahasketa bat, ez dakit zetan nahaztu esekin bez, eta ez dakit, gehigarri bat bidebozu, bortarako dauz, lubrikantiak. Bueno, eske hemen zinemako baita kalte asko egin du. Adibidez... Eta pornoak are gehiago. Are gehiago, baina pornografikoak ez ziren pelikuletan ere, ezagit, Last Tango in Paris hontan gurina erabiltzen dute... Bueno, Last Tango in Paris kantzeladutako zuzendaria. Ez dakitze pelikula da, bez... Último Tango en Paris, edo Last Tango en Paris. Bastante filmografia gutxi dago nike. Horre... rodajearen izenean bortxaketa bat gertatu zen. Urtetan... Zela da, aktriza. Aibizen alemaniarra dauka. Maria Schneider. Hori da, bai, ezagutzen dut. Eta hor gertatu zen Marlon Brando kurteetan barkamena eskatu ziola. Baina pelikularen zuzendariak, Bernardo Bertolucci, egia da, zinemaren historiako zuzendaria handi horietako txataukagula, ez zuela inoiz onartu hori gertatu zenik, eta penetrazio anal bat gertatzen da, gurinarekin... Bortxaketa bat da, grabautakoa zinean. Hori da. Eta gainera gidoian justifikazio handirik ere ez zuen. Orokorrean, sexu eszenek ez dute justifikazio handirik. Geixenetan, historiarako orokorrean ez dakiz aportaz. A ber, ongo diela batzuk baietz, baina orokorrean... Eta gero, sexu estena batzuk graba daitezke, sexu harreman, sexu penetratiborik gabe. Antzerki xabe aldi zeikela. Eta batzutan, ondo egon ez dakit, bai. Tira, baina adibide gisa pelikula horretan gurina erabiltzen dutzela, badaude beste batzutan olioa, sukaldeko olioa, kokon olioa erabiltzen. Bai, edo zuzenian baten bestiai, hori amatxua botaten dutzala, segita goti zuzenian, baina, en fin. Bai, eta batzutan besterik ez balin badago eta behar bada, kaso listo izan daiteke. Bai, ados. Soluzio... Ez da, baina ados. Baina... gero, jakin behar da, listuak ere lubrikazio gaitasun gutxi hori galtzen dula segundu batutara eta lehortzen dela. Eta ez dakit, ura bera, urak berak ez dago eskaintzen inolako irristakortasunik, eta de hecho norberan burua lehortzeko asko zerrestasun gehiaudako busti sensazio hori horrei iraunkortasuna emuteko baino. Zu pentsatu, igere lekunibilitakeo legintzak sartzia ez da errexak jartzen saiatzen zaren ez inezkoa da. Legintzak kuleru gabe hain urrun joan gabe dutxan edo baineran hasten den harreman sexual batek oean bukatu behar duenean azalen artean zirristakortasun gutxi dagoen ez zetasunaren ondorioz eta hori behitu aipatu duzula dutxakua hori nahiko zela da sobrevalorauta hola besango nauen bai sobre todo buru apurtu zeikelako. Hor heldulekuak eta... Bai, claro, horretarako produktu beba dauz, konkretuki dutxa nola lotzeko, bere momentuan, bai, baina guretzan, bere momentuan, dauzela bideratuta, pertsona helduak eta, apurate, bainera sartu behar badie, horren helduleko izeteko, baina, karo, beste bat, askarra bibilizan. Eta kaltze bentosadunak ere bai, ez da? Hori uste dut existitzen dela. Kaltzeak... normalean penetrazio bat gertatu behar gertzea nahi baduzu eta mutilak beste mutil bat edo mutilak neska penetratu behar badu eta penetratzailea altuago balima da hor zaila da. Bai, ados. Ikarrazko flexio egin behar da espazio oso txikien horon penetrazioa jasango duen pertsonak bi altza balima dauzka. Guapísimo. Bai, esaltzute. Bai. Asko zerrexeago gertatzen. Bai, banauko nik usitxa, kize gauzetarako olako kojin formadun batzuk eta ez daite esan aldakia igoteko eta olako txauza, baina... Baina, alarea doz nago, Bai. Dutxan sexu harremanak... Ke diria, bai. Baina horretik nion batzutan...
hasi daitezke dutxan eta elkarikutu eta goratu eta kitzikapen hori, eta gero bustita, gorputza erdi bustita nahiza lehortu duzun ezetasun punturrekin horrel ez da batere labainkorra, azala bera eta ez? Bai. Ba horixe, naizta kuriosua da, eta apurate gaixai helduz orokorrian, eta merkatuen esango aukera geixen eskaintzen dauen lubrikante motia dalako anitzena, da justamente urroinarridunak, urroinarrixa daukienak. Kasu hontan, dieba esango eike lubrikazio naturalan eundurai geixen gerturatzen dana, daukon teksturia oso agradablia da, oso harina moan da, ez da pedensua, esla da, eta daukon gauzarik horrena da, ez da laizeten oso pegajosua, ingredientien artean behintzat azukarra espadauko, badauzela batzuk badaukienak, ez da biharrik, baina bueno. Hori, barkatu, zein lubrikantek, kamarare? Urroinarridunak, bai, hori gabitza izaten ez, azkenen gabitza aipatzen, hori, ura ez dala, ez dagoela laguntzen inondik inora lubrikante izeteko funtzin hori ez daukola baina hori anitzenak eta batez be aukera geixen eskaintzen da bienak justo badiela urroinarrixa daukien lubrikante. Hori da, pinturarekin ere hori gertatzen da. Pinturas kon base al agua edo esaten dana, urroinarriko pinturak. Ez, paretak pintatzekoak ere, badaude ura oinarri bezala oza askotarako da ona. Eta hauek bereziki garrantzitsuak dira, nik irakurri dudanaren arabera, ez dialako kondoientzat korrosioak batzuk izan daitezke. Bai, gaur egun ja oso gutxi, diegero aipatuko zeintzuk ez dien latexeko preservatibuekin zera, porque gaur egun badauze poliuretanoskuak, edo azkenean existiruten dalako latexai alergia hori. Orduan hori izan binoen, produktu honek daukon honena da hori, adina da neinean, ez dauela zikintzen, ez da oso itxaskorra, baina alde txarraiero begiratuta, izango errestasun handixabakin surgatzen dala, azkenen ura dalako bere oinarrixa, orduan surgatziaz aparte, evaporau behin leike askar, orduan, seguramente birjarrin biharko zu, saioak irauten daen bitxartian, izen leike basikatzia eta berriro bota bihar izatia. Baina hori, niri bintzat, agradabliena doitxejat, eta esagunak dien basaporeskuak, eta holaxe, normalian kategoria ontakuak izeten die. Gero eraukiko gauke, silikonea oinarrixa daukien lubrikantiak, izeten diela euren ingrediente nagusia, izeten dalako dimetikona deitzen dan silikona mota bat. Orduan, honek ezaugarri emoten dotzie, alde batetik impermeabliak bihurtzen ditu, hau da, ez da olixoa, da zenan hori da silikona bat, baina ez da urakin kontaktuen ez da galduko, horregatik impermeableteasun horiero. Ez die xurgatzen, orduan horrekin muten dau, muten dutza izetia askoz den zu hau, ondorioz bebai erabili beharko da, ure oinarridunekin konparauta bastante kantiade txikinaua, ze daukien gaitxasuna zabaltzeko, bebai izango da ondixaua. Orduan, kasu hontan, eta batez tailerretan eta ikusi harri izan dutenagatik, lubrikante mota hau, edo hasieratik guzta utxe jatzu, edo erabakten duzu ez tala zuretako. Esaten dut, dauki oso hori tekstura densua, orduan hori, esan bidabe bai, normalien garestitxauak izeten diela. Hoi galdetu behar nizunea, prezion desberdintasun asko dagoen... Ez asko, baina garestitxaua da, egisa dabe bai, erabili bideala gutxia, orduan, gerora, erabilera eta presio arteko alde hori ez dut uste izango danik hain handixa. Askotan be bai, silikon askoak egoten saltzen die praktika analetarako ero egokixaua litzaken lubrikante moduan, bazkenean uskixak ez daukolako bere kabuse lubrikatzeko gaitxasuna, orduan, zer den zuoa bertan aplikau eskero, badanak irristakortasun gehiago hartuko dago. Baina, kasu hontan, daukien gauzariko kerrena da, gaur egun ja, badie, kompatibliak die, edozin motako preservatibuekin, baina ezin die erabili silikon asko jostailuekin. Orokorrian, biberradore goxo eta holaxen zan duzula, que gustosito ikutzia. Horri danak daukie gainetik silikon asko kapa bat, dala azkenien dauen materialik hipoalergenikuena.
Eta aparte, bueno, temperaturia hartzeko errestasuna dauk, kostakit orduan orokorrian dausen jostailu sexual gehienak material ontaz inda dauz, vibradoriak izan edo ez, eta kasu hontan, hori lubrikante mota honekin ezingo zien erabili. Uroinarrikoarekin bai? Bai, uroinarrikoakin bai, horretia hori danetarako. Jostailuiek ere garbitu urazpian garbitzen dira besteria. Eta jaboia, jaboia, geixau, eskuetako jaboia eta gutxi, ez fairi. Bai, zagutzen azkenean dena jaboia. Bai, pH kontrol bat. Bai, hori da osagurotezan beste barik. Eta gainera, honen alitzake, erabilita garbitzu. Ez dakit, nik uste hortan asko que... Marketaz hitz egin ezakegu? Marketaz bai, klaro. Nik uste dut entzulearentzat ohikoena akaso, gasolineratan edo zein makinetan eta topa daiteken lubrikante badala Durexek saltzen duen hori. Ez erosi, Durex. Hori esan barrezun, hori oso txarra da. Bai. Ez da broma bat, Zagurotezan, Durexek usteot kondonerixa merkatuen badaukola, kalidades zerarik altuenak, lubrikantietan, usteot, inmaz de hor geratu zala kondoiendako eta lubrikantietako ez. Zepazen handa Durexeko lubrikantiekin, soia zela supermerkaura, eta bertan daukotzu. Eta ordan atzen dozuelan, eta doia bai, distribuzioan oso presente daude. Izan supermerkatuan, gasolineretan, bendin makinetan, ez? Kuriosua da, eta da gauza bat azkenean, inor ez dana fijetan, dozein kosmetikak, kasu honetan kosmetika erotikoan agongo ditzen behar baitxe, baina jaboiak, makillajiak, kremak, ez dakizer, danek atzekaldian ekutzen daue hola potetxo bat, tapa batekin eta zenbaki bat barruen, ditzen dana pao, dala post... zabaldu osteko fabrikatzaileak zenbat denbora bermatzen dutzun produktu hori egongo dana, bere ezaugarri en perfecto estado, esaten dana. Iraungitze da tamako bat. Baina ez da iraungitze datia bez, porque berez zeuk erabaki zeike hori erabiltzen jarraitzia, eta seguramente ez dutzu kalterik ingo. Baina ja, produktu hori sortu den pertsonek esan nik esan otzun, hau zabaltzen danetik 6 hilabete, hau zabaltzen danek 12 hilabete. Normalian, kalidade minimo bateko lubrikante batek eskainiko 12 hilabete. Hau da, zabaltzen dan momentutik urtebeteko egoera ezin hobia. Eta Durexeko lubrikantietan, aparte de que bestakizegatik marraskitxo hau ez dauen, zuk hartzen dozu, irakurtzen dozu eta jartzen dau. Desechar a los 3 meses de abrir. Eta zuk zaian dozu. A ver... Azkenean nire genitaletan edo nire gorputzeko arean nahiko sentikorretan edo sensiblietan erabili bioten produktu batek bakarrik eskaintzen bosta 3 hilabeteko berme bat jakinda orokorrien urtebeteko izenbiko litzakela. Barrek zizu konfiantza. Ez, baina esaten dutut, azkenean ez da oso bat igual fijetan zarena, bertan hartu, ez da egitola simplie da, baina bueno, eta gainera kuriosidade moduan, ez da presio desberdintasuna hundixa, ez da desberdintasuna hundirik, zu eroskira fan eta Durexeko lubrikante hori erosi, denda espezializau baten erosi zeiken, edo farmazian erosi zeiken, farmaziakoak igual ja beste mundu bat izan lehizke. Baina hori, kuriosu da. Baina, bueno, esaten nebilenan arira, hori, silikona oinarri dune lubrikanteak askotan egoten diela salgai, hori, praktikan aletarako lubrikante modu. Igual ez dutzu jarriko, ez da kleima ez da izango lubrikante de silikona, baizik eta lubrikante anal, adibidez. Baina, bueno, esatia hori, dalako hori, azkenean densua baketa dienez, horretarako gokixea balitzakena. Kasu honetan, esan dutenaz aparte, hori, ezingo litzakela silikonazko jostaiukin erabili, beste jostaiu danekin bai, hau da metaleskuak, edo kristaleskuak, edo plastikoskuak, plastiko gogorreko jostaiu batzuk beba dauz, eta horrekin erabili leizke. Hoi pentsatzen nintzen nigo, Juri. Zer? Kristalezkoak? Bai, kristalesko dilduak dauz, bai. Eta oikoak dira? Ez dia uste inoiz ez da? Gero badauz bebai moduak kristalan sufrimenduatan eurtzeko, eta hola, baina normalen zeten die mardulak, ez da gauza bat utza. Ez da kristalesko pieza bat. Hautsita ere, zurruna da barrutik ere. Bai, apurtu golitzake, ni jeta apurtu sekula, baina. Erdi paretik, baina bi piezatan geratuko zanez, pentsetan dut. Etzan txikituko. Ai, ama. Bai, normalien horrek dauko emuten dago aukera hundixa bat temperaturekin eta jolasteko adibidez. Begira. Eta kontuz, ez egin inoiz kristalezko botilla arrunt batekin jostaiu sexual bat. Nik baditut, ze kontatuko diot idoiari, behare osasun langilea da, lagun medikuek eta horrelakoak urgentzietan, larrialditan ikusten dira, eta ikaragarrizko sarraskiak sortzen dira. Neba, inoiz. Azkenean pentsau, normalian gainera sartzen dienean utzik dauz, ordan horrek utz bat sortzen dau botilan barruan, gero eta aratzia oso komplexua dana, eta esan dozun moduan, sortu zeike
Min curioso. Kirofanotik pasabizu minimo. Orokorrean kontuz esperimentazioekin, profesionalei... Baina gainera kuriosoa, porque espalitzak egongo, baina gurte esango nauke produktu erotikoen mundua, da azkenengo urtietan eta gora eta gora doian mundu bat, izakila euki, bai aldua euki, oza, daz milaka produktu, mesedez, ez erabili etxeko gauzak. Porque eske zoritxarrez hori gero urgentzietan bukatuko zu. Eta ez da biharrik. Lagun medikoengatik dakizkidan kasuei helduta beste kontu bat ideia oso izan daiteke eta oso excitagarria baino emakumeen kasuan penetrazio bikoitzarekin ere kontu euki behar da. Bai, ez dakite horti doian asuntoa, baina uskixen jolasteko erabiltzen dien jostaiuak beti euki bidaue tope bat. Ze uskixa nun bukatzen da. Ez dakit? Aguen. Orduan, gure esan, vaginan zehozer ezin leike galdu, ez da gizeran esan, azkenean bertatik, zehozer sartzen dagoen, eta ezin bozu atara, tranquil pasientez atarako zu, edo atarako zue. Baina euskixen zehozer eskapetan bajatzu, eta sobre todo, imaginau vibradore bat baldin bada, hori vibretan doian lado jaten dago urutza, bai, liaulikena ez da txikixa. Orduan, bai, barre hurien muten dago, baina sufritzen dagoen pertsonak ez dut uste barre ondia azkenko dauenik. Bai, nik beste kasu batean aipatzen nuen, galduko ezten elementuekin penetrazio bikoitza praktikatzearen, bale. Alia, 3 pertsona behar dira. Bai, claro. Baina, hor ere sortzen direla istriputxuak eta kontuki behar dela. Bai, eta sobre todo, lako hausak itxen dienean, eruan zeike zehozer vaginatik uskira, baina alderantziz ez, bale? Importantia hor, kondoiak aldatzia. Hori, silikon askoekin bukatzeko importantiena da, densuak dien enean, euren oinarrixa dimetikona da enean, eta hori dana, zoritxarrez, nahiko zikinak edo izen leizke. Hau da, izaretara jauzi ezkero, legeratukoa horbain bat, kuriosua. Eta kentzeko badutxa bat hartu dugu, seguramente. Nahiko, da, hitza da pringosua. Hori, silikona oinarria dutenak. Ur oinarria dutenak harinagoa dira. Claro, oza, zaintzut, daukien desberdintasuna ondixenak da, ur oinarri duenak harinauak, lubrikazio naturalan antzekuauak, anitzauak, edo zein gauzekin erabili leikena, baina ondorioz, basikatuko dielen hau, eta horan kantiade gehiago erabili bieko da, hori beste barik, baina, sagurtzen izen lehiken jentian dako igual ni nahi behin bota eta ja, ez dakit. Eta silikona oinarri txadaukianak, hori iraunkorrauak die, behin botatiakin nahikoa izeten da, kantiade gutxitxu hau, baina hori, jostaiu mota batzukin, bezileik erabili. Eta hasikin garri xauak die, ez dakit. Mota bat eta beste, gomendagarriagoak dira, bata penetrazio vaginalerako, bestea analerako, baina elkar gurutzauta erabil daitezke alia. Bai, lubrikante silikona duna, penetrazio uzkidun edo vagina dunaren ere erabil daiteke. Egisa da, daukien honena da, jakinda zeintzu dien euren aldeko gauzak eta euren kontrako gauzak, jakinda zerekin erabil leikin eta zerekin ez, gero ja da agustos, osagurtzen zuri guztetan bajatzu baten eunduria eta hori gure boso erabili, aurrera. Eta gero hori, norberak probatu eta zer. Hori da, esango nauke honena izango litzakela bisetako bana eukitxia eta momentukua. Normalien hori bai, silikona oinarrixa daukienak ez da eukitzen zaporia, da estandar. Zapore dunak, zeten dio oinarri dunak. Eta gero, lehen adibez ez, gurinan eta aipatu duela, badaue bai joera bat, ez, gauza naturalak eta erabiltzera, eta adibidez, olixua, bada gauza bat ez, askotan eskue bota geikela, bai etxeko gauzetan, eta badauz produktuak, saltzen diela, azkenean, masajerako litzakenak, eta bai erabilialko dienak genitaletan. Baina orokorrian euren funtzioa esan dugu, ez da lubrikante funtzio hori, ez, masajerako, eta gorputzan aurka, hori bai, irrestakortasun hori handitzea izango litzake, baina ez gerora laguntzia, ez, horrei errexau igurtzen edo ez dakit. Eta aparte, olixo askok latexa ondatu itxen daue. Osa, jostaiuekin, nik proba ingo nahen leku txiki baten ikusteko aberre kapiak entzen denean, enok erabiliko esan demotutek isa. Baina batez be hori latexeko preservatikoak ondatu itxen ditue. Vaselina eta olako gauzak be, alboratu hau beto. Oain, probatzeko zea hori esan dezula, oire
edo zein lubrikantekin itea ondo dago, ze alergiak eta existitzen dira eta gertadakizuke. Bai, orokorrian begiratzea eta ingredienti listia ez litzak izan biko oso handixa, eta bueno, bada oso saltzen dela ja ez daitu hipoalergenikoa baldin badie, eta holako gauzak adierazten dira, baina importantia deosin kosmetikak, orokorrian, oza... Bai, kontu zibili, zen nire lagun batzui, eta noski ez dut izenik esango baino. Oso barregarria da, eta oraindik eta urtek pasadia eta parra egiten dugu. Bueno, gure lagun batzuk, bikote bat, hausartu zian, eta esantzuten naizu, erabiliko dugu lubrikatzaile hau, bero efektua daukana, eta horra ziren jolasean, eta horra ziren probatzen, eta beroa, desagradable. Oso beroa, eta, alergia moduko bat egin zion, eta hor alua erretzen hasi zen, eta neska gaixoak mutiari, inputz! Eta guain gure lagun honen urte betetza dan bakoitzen, eta kandelei... kandelei putziten dien bakoitzen, denok daukau burun eszena hori. Ez dut galdetuko zen markatakoa esan lubrikante hori. Baina adibidez badauz jasota ikerketa batzuk, nahi patu duen Edurex markako berotasun efektua eskintzen da bien lubrikante batzukin, nahiko olako erreakzioa jasota dauz, irritazioa, alergiak, sensazio txarrak. Orokorrian esaten botzuet eta nire gomendioa nahi bozue, lubrikantiak erabili bideratuta teksturai, ez da izan eta gero basaporiek eta gero efektuek gure bozu gehitxu, hau da, bero, hotz, vibrazioa, ez dakizer, olako txagauzak badauz gel estimulatzaileak deitzen dien beste produktu batzuk, beste modu baten erabiltzen dienak, eta nik uste dut dakotzula aukera gehiago hona asmatzeko todo en uno bat erabili baino. Eta nadala, todo en uno aipatu dutela oin dala gutxi, merkaturatu da deitzen dana, edo gaur egun jasota dauena, lubrikante hibridua moduan. Eta imaginauko zuen moduen, da lubrikante bat dauela urez, eta silikonaz osatuta. Normalean etxeten da, 180 ura eta 110 silikona, orduan, mantentzen da ondion urroinarridunek daukien lehuntasun hori, edo zelan esan, ez dia jain den zuek eta, baina silikona gutxi horrek gehitzen dutza iraunkortasun apur bat geixau, ondiokan irristakortasun ondixaba, eta omenda, kompatiblia omenda josta ibekin, da nadala beti moden hori probatxua. Eta ezagutzen dituzu kalamua daukaten? Bai, super famatuak die. CBD egitzen daue, bai. Eta hori gomendagarri dira? Askotan die beste osagai bat gehiago, hau da, eukileike propiedate lasaigarrixak eta barkatu. Olako zerak, beste batutan izen leike aromatizantiak eta gerora, guztetan bajatzu bai eta bestela ez. Tossed him to the side, kept the convertible. Click. I like the way it rides up. Can head it out, skip a wanted boy. Gumen ari gara lubrikanteen inguruan Idoia Sánchezekin, baina ari da esaten zein mota, zein ez mota, eta jendeak pentsatuko du ni pixka galduta nago eta laguntza behar dut. Eta laguntza hori eskaintzen du Xarma Bilerakek, eta hartu behar dugu, guk Idoia Sánchezekin bigarren kafean izan genuen lehen harremana Xarma Bileraken arira izan zela, gero proposatu ginen naizu, eta sexualitatearen inguruan, eta beste enbate gaien inguruan, eta zeirezik eta menstrualaren edo inguruan, eta hariko bazina eta animatu zitzaigun, baina esango nuke hilabete batzutan lasei xamarregon eta gero badatorrela Xarma Bilerak berriro, indar berrituta eta proposamen berriekin. Esan biote ere zoritxarrez, lasaitxasun hori derrigortua edo izen dela. Ez azken baten nire proiektua zentreta zanez, taier txikinak itxiarren, eta persex moduan ezagutzen diela, niri taier izen nago guztetak jat, nik bilerak ditzen dutzat, baina, mazkenian ez, izeten dielako, tupaketa batzu, kuadriatxo txikitsuetan, eta bertan, produktuak erakutzi eta sare erosketa bat egotiaz gain, nire guztetak jat bai, hori holkularitza purtxo batein, horretarako jantzina zen einean, azkenean ere helburua ez da izaten salmentia bera, baizik eta zugurteten basara bertatik zeze berrexo ikasitxa, netako ja lortu dut. Eta hori
ba, gisa da pandemian eraginez, azkenean jentia juntetia imposiblia zan epoka horretxan, eta bueno, azkenengo denporan izan okertu garen eta holaxen. Horixe, zoritxarrez ezin izan ditute bilera asko aurrera eruan. Eta hoin, berrikuntza moduen, oin arte, niri aukera hau emuzuzten, enpresa katalan batek, eta zoritxarrez, aurrokastean jakinara zezuzkoen, ezin izan dutzala aurre, egoera honek sortutako kaltiei, eta itxingo zala zera. Eta egizan nahiko joia izin zan, nire bai baningoen apur bat apenatuta, azkenen ezin izan dutelako gure beste bileraen, eta gainera izati eta ez daukete hornitzailerik, ez dakizer, eta bastante tristia izan da. Baina, egizan da euren partetik, guai egon dala, ze bideratu duzko beste hornitzaile baten gana, eta horrek eurak ezagutzeko aukeria eukien hauen aurreko hastian, eta egizan bolta duz ilusioa nahiko. Osa, egizan ikustia produktu berrixak, eta ez dakit, bai bolta duz gogo hori berriro ekiteko, eta berriro nire maletia kotxera sartu, eta Euskal Herriko txoko desberdinetara gerturatzeko horreik ezagutu eta gozatzeko. Eta hori segisa esan, zorionez lortu dut, aste honetan lortu dut aurtengo lehengo bileria, eta egizan nahiko motibauta. Baina hori produktu aldaketak, maleta berri sortu, eta hasierako ilusio hori zela baitz, eta politxa. Beraz, bilerak gertatzen ari dira, baina nola gertatzen dira? Jendeak eskatzen dizkizu, zuk proposatzen dituzu, itzordua jarri eta jende apuntatzen da, nola egiten duzu? Ez, normalian egisa da, nigana jotzen daula jentiak, eta dozten dugu egun bat, nik asaltzen dute, zelan itxen duten lan, eta zein izango litzake jente topia, ez da gizia azkenean bilera oso handixak itxen dienean galdu itxen da gertutasun hori, los sortu leiken konfiantza hori, gero normalian egertuko lagunekin itxen diena asko ez da git politxoak izaten dien, eri adibidez bilera mixtuak pila bat guzteta jat. Orokorrean egisa da geixen bat emakumezkoak gerturatzen diela, baina mixtuak oso guai egoten die. Eta hori, ordan normalean nerekin kontaktetan dau jentia, eta zan da, egun ontarako alko zauke, eta edo ez, noiz batu alko gitzen, ez dakit, eta golaxi izaten da. Osagoro zan, bero emonik nik beste formakuntza batzuk, eta emoni zen ditxute, dibez martxoak sortzi baten baitxan, edo taberna baten urte hurreman baitxan, eta olako txegausak, eta ni badakin, moldatu nahike olako egoerara. Baina niri beti guztako jat keixau ez, etxe baten, sofa baten inguruen, eta lasai planien, barre batzuk botaten, eta ikasteko bideratu da baitzen duten tailer mota horreik. Bigarren kaferen laborategia oso egokia da horrelako zorai antolatzeko. Hori pentsatzen ari nintzen. Erabatekoa. Oso egokia da. Ugemen, teloiak itxi, eta horri xirita. Petit komite, horre dipolitxenak. Mixoa, zoragarri. Xarma bilerakekin harremanetan jartzeko, errexena, Instagram bitartez, zoroso aktiba zara, abildua xarma bilerak edo... Holaxe da. Eta beste modurik edo nahi izaten duzu? Maila dau bertan gure izan eskero, eta normalian behin Instagrametik barreketan hasitxa gero telefonoan mutengo segitxuen, errexoa izaten dalako normalien. Zenbat irauten du xarma bilera batek gutxera bera? Taldien araberakoa, sagurot esan motzenak, ez dakit, zenten danian hori erakusketa roiua geixo, beixen leike ordu terdi, eta bestela egon geike bairu ordu terdi, ez dakit. Gustora bazaudete, luzate egiten da. Askotan izaten da, zenbat, depende zenbat berbaitzen dan, zenbat galdetzen dan, zenbat interakzioan araberakoa. Zagurot, ni sekulaen azfaten, ordu onta fani binez. Eta bertan, jostailuak, lubrikanteak, formakuntza, gauza asko gertatzen dira. Gainera, aurrekurtian erosin hauen nola aldu forma daukun pelutxetxo bat, eta dau superronda, esaten eskua, eta dau superrondota. Osa, guretzen, bai gustatzen jat modelo anatomikoak eta eruatia, eta ez dakit. Oso posina, guzta dutxegat itxen duten. Rihanaren Sex With Me honekin, arratsaleko 6ak bueltan ditugu eta agurtu behar dugu Idoia Sánchez eta baita gure entzuleak ere, beraz, Idoia, aste pare baten elkar ikusiko dugu. Hori da. Eta kontatuko izkiduzu, sekretutxo gehiago, eta gauza gehiago. Eta zuei entzule, bihar arratsaleko 9etan hemen izango gara, Naiz irratiaren sintonian, Goiuri, zu bihar ere hemen, ezta? Bihar hemen. 11akoan sartu zara gaur, eta ja... Egunero, finaleraino. Izan ondo, bihar arratsaleko 9etan hemen izango gara, Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, musuak denoi. Hala, egun ona pasa. Animo astearekin, aio.
Calm and bigarren kafea.